Naiz irratian, bigarren kafea. Bi egun falta dira urtea amaitzeko edo bestera batera esan da, 32 ordu, 1920 minutu, 115.200 segundo, bueno, orain 115.189, 115.189. Bueno. Pentsatu duzu ez jantzi urte zerregunean? Ni zalantzen hau, pijama edo txandala jarri. Ara? Ja, pixkate Udaberri fest bajoia izango da, ez? Urte berri fest bajoia izango da, ez? Bueno, etzaio ontan Grinch izan, Urtea amaitu da eta ospatuko deu, aldan modun, baina ospatuko deu. Bale, zaserretu. Goiurik arrazoia dauke. Bai, gauzak onenean, bai, beak arrazoia dauke. Hola ximaten diogu hemen. Gauzak onenean ez badira ere, ospatu behar direlako. Beti dago, aitzakiren bat, bizitza ospatzeko. Ikusi duzu Puigdemont? Ui. Bai, Kataluniako presidenteak, deserrian izan da ere, gaur ospatuko ditu bere urteak. Ui, uste desko jonolatza emango dutela, atzokoa eta gero. Ui, ze pasatu da. Jaume Alonso Kuebillas abokatu eta Junts per Kataluniako hautagaiak txio bat jarri zuen. Puigdemonte motoz dida egindako bidai baten inguruan. Gironako Amer herrian agertzen da eta zera, askok sinestu egin zuten. Inigo, bai, a ber, nik hau bez ikusi nun eta ja pixkatola defentsa jetxita eta eguna pasata, oso sorik tragatu nun bai. Eta, bueno, ustete larepublika.cat egunkari gere sinistu zuela eta nahi gabeko inozenta da egintzutela eta jende asko kere bai, Katalunian festa giro ontzan horrekin. Bueno, gaurko egunez jaio zen Kataluniako presidentea. 58 urte bete ditu gaur deserrian, hori bai? Alemaniatik omenaldiko kantu egin diote. Tanzt ein Biberputzemann in unserem Haus herum, viel Bumm. Tanzt ein Biberputzemann in unserem Haus herum. Rührte sich, schüttet sich, wirft ein Säckchen hinter sich. Es tanzt ein Biberputzemann in unserem Haus herum. Biberputzemann, Biberputzemann, Biberputzemann. Bueno, abazalde egin behar da, kasualitate fonetiko da dela, ez? Alaxe da, ze beste gauzan bat esaten dut. Bai, 18 mendeko abesti bada, así que... Bai? Zakuaren gizonarei buruzkoa, Orduan bazekiten Nostradamus akaso, bere momentuan esan zuen. Seguro. Puigdemontek baino 3 urte gutxiago, 55 bete ditu Dexter Hollandek, gogoratzen duzue Sprintal jakina. Bere abeslari eta gitar joearen urte betetzea da gaur, eta eske honek eraman gaitu iraganera nahi gabe. Kantu txarra, You're gonna go far, kids. Wow, you're gonna go far, kids. Oso soinu berezia zuten. Zuk hau eitzen dezu eta badakizu Offspring dala. Bai, eta urte asko pasaria da. You're gonna go far, kid. Seguro hori esango ziotela Jude Law txikitan. Eta urrun iritsi da, baina ja ezin zaio kid deitu, 58 urte bete ditu gaur. Cesar, BAFTA, hainbat sari eskuratu ditu. Oscar eta Urrezko Globetarako nominatua izan da. Bai, badauka. Bere urteak ere baditu, bai. Oskarrik ez, baina sari ugari ditu Natalia Jimenez abeslaria. Ni biziki, gustoko dudana. Emakume, bai. Ziur! Ui? Badago zerbait tartean. Bueno, segi, jarraituko. Baditu bi Grammy, ez da? Tartean bi Grammy ditu. 59 urte, betetzen ditu gaur, eta La Quinta Estación taldearekin ezagutu genuen, baina orain bakarkaritzen da. Ze pasatzen da, Natalia Jimenezekin? Natalia Jimenez feminista izango litzatekela hitza istan amaituko ez balitz. Yo no me considero feminista porque creo que cualquier cosa en extremo es mala. Siempre. Todo lo que acaba en ista... Mal. Y lista también, todo ¿no? Todo lo que lista mal. Bueno, euskalduna balitz, elituzke dilista jango. Ara. Igual horregatik ez da
hain artista. Zu bai hizkuntzen malabarista. Eta gutxizte txarrak egiten espezialistak. Bueno, favorez, Zuek herrimekin jarraitzen dezuten bitartean, ni efemerideekin jarraituko dut, Gaurko egunez, oizen, Andrei Tarkovski, Rusiar zinemagilea, bai, hiltzen, zendu zen, ezinbestekoa zine eztabaidaten. Bai, oso kutsakultura. Hemen agertzen da Imanol González Gurutxaga gure lagun, eta zinema zuzendaria, eta Tarkovski eta zitzegin, berda? Egia da, edozein zinefiloren konversazioetan agertzen dela Tarkovski. Eta... Oso kutsakultu. Bezala Inigo. Baina, izu, Tarkovski badu berea, ez zigu katuko. Bueno, igual zu kutsakultur gehiago musika arlotik. Ez? Ui, guztiz kutsakultur, bale, barkatu. Utzi dezagun dagoen tokian. A ber, nik lotura... Ena izo zine mainstream zaleagia. Lotura txiki bat iteko zan, baina, bueno, nik musika mundutik, eta zuk ez dakit... Bueno, lasaineska. Bai, gaurko egunez gauza garrantzitsua gertatu dira musikaren munduan. Esaterako Freddie Hubbard hiltzen, jazz estiloko trompeta jotzaile estatu batuarra. Eta nik goiuri, zuretzatire banuen sorpresatxoa, banuen, izan ere. Ez da gizargatik, baina Freddie Hubbard hiltzanetik, Gabonetako disko baino gehiago publikatu dituzte, haren heriotzaren ostean, baina uste dut Gabonen kutsurik gabe, alegia, helburu komertzialekin egindakoak direla. Esate batako, Christmas Holidays with Freddie Hubbard. Oso no, Gabonetako diskoa. Baina, ez da egia, oso komertziala, oso gerora egindako gauzak. Kulturatik gutxi eta komertzialatik asko. Bai. Darri txarraken maskaria bezala. Bueno. Zesan duen? Zesan duen zeta generazioko tipak. Baina, ala da. Haizu. Bueno, gauza batzuk badira. Hala ere, kantuak lehenagotik ere, baziren, eguberrekin loturarik izan gabekoak. Eta oraintxe, lazoa jarri diete. Ez dakit berritxarraken musukoek lazoarekin egiten duten, etxerako iritxera. Aria ez da dilaeten. Ez da dilaeten. Baina horrek ez die kantu ibeintzat baliorik kentzen eta guk noski, Hubbard pixkat entzungo dugu gaur. Eta jazz giroan jarraituta, gaurko egunez Bill Evansek bere disko onenetako bat grabatu berri zen oraintxe deskatzen, atxeden hartzen ari zen, iruko formatuan aritu ziren Miles Davisekin kolaborazioa atzean utzita eta Bill Evansen diskoak, ez da, gero kontatuko dizut gehiago ari buruz, eta bere kontrabajista Scott LeFarori buruz, baino lehenago entzun Portrait in Jazzen hasiero. Eta kontrabajista Lefaro da noski. Ez dakit ziur proiektu honetan dagoeneko ariote zen eurekin Paul Motian bateria jolea. Ez dakit ziur. Kutsakultur. Ez esan ez da lazoragarria. Hau da, badago jendea, ni txikitatik erakutsi zidaten jasa maitatzen, ez da? Baina agian akaso gertutik tokatu etzaionarentzat, da elkarrizketa bat, instrumentuen arteko elkarrizketa sakon bada, jasa, zoragarria da. Eta Bill Evans bereziki elkarrizketa horren aitzindaritako bada, oso zeharkako proiektuak egin zituen, batez ere, Miles Davis alde batera utzi eta bere hiruko hortan, hiru instrumentuen, gero kontatuko izu. Gero. Hau, nere azken kafea da, ez bigarrena, urteko azken kafea da. Bueno, eta... Horregatik prestatu dugu sekulako saioa gaurko. Eskerrik asko.
Amaia Rodríguez elkarrizketatuko dugu itsas salbamendu humanitarioaren juntakide eta lurreko voluntarioa. Igot sariei buruz hitz egingo dugu. Nazioarteko egunei erreparatuko diegu eta bitxienak irakurriko ditugu. Eta Juan Ignacio Artxoaga etorriko da, ilunak argitzera Gabon girontan. Maitenak esan duen bezala, itzalik gabe ez dagoelako argirik, edo argirik Hori da. gabe ez dagoelako itzalik, edo argia eta itzala badago ez dagoelako kaferik. Auguru aztea. Edo dena edo batez. Ikusentzuleoak abenduak 29 ditu gaur, eta asteartea da. Tira inbestetan, hau faltan, kafea egiteko hartu dudan 30 segunduko arte honetan. Euskal Herria hartu du lasai esko junda kafea ikea, berburuntzat, bere, hola, nola, beti iten dezu, baina zu utxa hartzen dezu. Eta azukrekin? Kendu azukrea, 21 kendu azukrea. Kiroldegia kendu eta honeko. Jode. Zuekin, Maiten Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Goiuri Ezeiza Arandia. Kaixo. Eta oraindik iritsiko direnak, baina izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio da, gaur bigarren kafeak 121 du. Zezamaki polita 121. Bai? Eta bigarren kafean zareten naiz irratiaren sintonian. Eta bigarren kafearen kafetegia virtual hontan, gaur jazz giroan morgiluko gara, Bill Evans triorekin Portrait in Jazz diskoa. Atzoko egunez grabatu zuten, ordu aldaketa kontuan izan da, oraintxe hortxe ziren. Ajearekin, atxeden hartzen, aurreko eguneko grabazioaren hau zaporea dastatzen. Hau zaporea dastatzen hori da, binda berriz ere ora, niazkatzen. Pentsa, 8 bete lehenago Miles Davisekin grabatzen aritutakoa zen, Kind of Blue diskoa, baina hor egon zen aldaketa bat, eta 60ko hamarkada aste hartzela, ez dakit, jazz modernoarentzako mugarri izan ziren lan hauek, eta Bill Evansek hartu zuen alako bakarkako bidea, hiruko osatu eta Portrait of Jazz hau osatuta, eta gainera hor, bada personaje bat, eta niretzat oso garrantzitsua oso berezia dena historia hontan, eta da Scott LeFaro, garai hartan oso ezoikoa zen, kontrabajoarekin norbaitek alako protagonismoa hartu alizatea, eta tira, LeFaro oso berezi egiten zuen, ez horrek bakarrik, 1961 entzuten ari garen hau disko grabatu eta urte betera, hiltzelako, eta tira, oraindik ere izan zuen denbora, lan gehiago grabatzeko. Bill Evansen eskutik bereziki, baina beste hainbat artistekin 5 urterako ibilbidea egin zuen LeFarok, gazte hil zen, 31 urterekin, baina urteietan izan zuen aukera hainbat eta hainbat artista handiekin aritzeko.
Pentsa, Portrait Jazz horren ostean iritsi zen at Village Vanguard. Kurioso izan zen, ze asteak pasazituzten elkarrekinan jotzen, eta grabatu zuten, beste, Bill Evans irukoarekin, trioarekin izango zen azken diskau. 1959an dagoeneko, Lefaro Chet Bakerrekin aritutakoa zen, Stan Keatonekin, Benny Goodmanekin, baina orduan txelen esan da bezala Bill Evansek bautzita zuen, seikote ura, Miles Davis handiaren, erraldoiaren, ez da egiten hemen izen duziek dira handiak, eta seikote hori utzi eta irukoa sortu zuen, Paul Motian baterian eta Scott Lefarorekin batera. Eta esaten nuen bezala oso proiektu zeharkakoa izan zen, iruen artean, pianistek betizatzen dute, gainontzeko baino ego pixka bat gehiago, saxofonistek eta trompetistak beste bizimoduak, eta hor jasaren historian iluntasunik, baina oso zeharkako proiektu izan zen, eta kontrabajuak bereziki garai hauetan eta Lefaro ardatzetako bat zuela protagonismo handi hartu zuen jasean, eta baita noski Motianen bateriak ere ez, hiruak oso protagonista ziren, eta 60ko hamarkada harren hasieran, 60garren urtean dagoeneko Lefaro oso musikari gogokoa zuten, jasista askok, Bill Evansek berarekin zuen, baina Ornette Coleemanekin aritu zen, Charlie Haddenen ordez, Haddenekin bizi izan zen, apartamentu batean, eta Bill Evans triorekin kontzertuak zituen garaiaietan Stan Getzekin ere aritu zen, han eta hemen, pentsa, Miles berak idatzi zion, Evansek Miles utzi, Lefaro fitxatu, eta handik oso gutxira, Miles Davisek nahi zuen Scott Lefaro berarekin jotzen aritzea. Baina Bill Evansekin zela 61 heldu zioten bi asetako emanaldiari New Yorkeko Village Vanguard hartan, eta haien estilo aintzen erakargarria, aintzen berezia, hain sortu zuten jasaren historian zerbait aldatu zenaren sentsazioa, bidisko grabatu zituztela aste horietan, eta horietako bat entzuten ari garen hau, aipatu bezala, antxe, Village Vanguarden grabatutako zuzenekoa My Romance kantua dau. Baina handik oso gutxira, 61an grabatu zuten diskoa, eta 61eko uztailean Lefaroko txistripu batean hiltzen, Stan Getzekin jo, eta 4 egunetara. Bill Evans xok egoeran murgildu zen, Paul Motianen hitzetan mamu bat zirudien, eta obsesioz jo zuen honako kantua. Eurentzat hain berezia zena, eta euren artean halako esanai berezia zuen ura. Porgy edo I loves you, Porgy. Jo eta jo, Bill Evansek honelaxe omentzen zuen Scott Lefaro. Ilabetetan kostazitzaion jotzea, eta kostazitzaion kantu ontatik haratago aritzea. Eta gaurko nere maite duta hauxe da, nolbait esatearren jasaren historian murgilduzkero agertzen diren historio txiki eta zoragarri horietan. Beste batean kontatuko dizuet, Chet Bakerri zorren ondorioz hortzak txikitu eta trompeta hortzik gabe, jotzen ikasi bar izan zuenekoa, edo Kortazarrekin Parisko kafe batean jotzen topatu zenekoa, badira gozasko oso politiak. Jasa berare polita da. Kortazarrek ere trompeta gotzen zuen. Ez Bakerrek epezain ondo, baina badute antza puntu bat eta guzti hor jotzeko moduan, hor txuriska o txapal. Oso musikari intensoak izan dira beti, ezta? Oso, asko bizitzekoak denbora laburrean, eta horrek ere historio pila dakartza. Gure maite duten tarte hortan murgiltzen ari garela, gogorarazi behar dizuegu, hili kafe makina bat dugula zozketan, eta ura lortzeko zuek kontatu behar diguzuela, zer maite duzuen, zer den zuen maite duta. Hori Instagram bitartez helarazi dezagukezue, baita WhatsApp bitartez ere, 688-722-444 telefonoan, 688-722-444 telefonoan, edota gure streamingaren bitartez Hasan Aljaberik idatzi digu, baina ez dugu, haren hitzen esan nahi ulertzeko gaitasunik, sentitzen dugu Hasan Aljaberi. Ez dugu ulertzen. Irakurri dezaket gure entzulen maite duten bat? Eske oso politia dira batzuk, Bota. Norbaitek idatzi dugu hashtag traola maite dut,
furgonetan lo egitea eta edozein lekutan esnatzea. Esaterako Txile eta Bolivia arteko altiplanoan. Bereziki ederra hori. Edo sorpresaz, akaso norbait bisita egin behar diozula, berandu iritsi eta urrengo goizean, sorpresa hori eman behar diozulako, akaso beste lurralde batean bizi delako. Eta iritsi zara sorpresa hori ematera. Bidali zuen mezuak, bidali esan dakoa, Instagram bitartez, WhatsApp bitartez, nahi duzuen bidetik ere, streamingaren plataformaren bitartez, bai Facebooken, bai Periscopen, bai Twitchen, bai YouTubeen bertan, baduzu aukera, zuen mezuak helarazteko, eta gurekin zuen maite dutak elkar banatzeko, eta bihar esango dizuegu nor lortzen duen kafe makina hori, kafe eta guzti, badugu bestaren bat irakurri nahi duzuena, Juri, edo zure maite dut esan nahi duzu. Esan nahi nun SMS bidez ere... SMS bidez, ez egidaztea duzu, Jasoko ditugula. Bai, 6 sortzi, zazpibi, 5, 4, 3, telefono zenbakia. Goiurik ikasi dula, bigarren kafearen. Azkenean. Ui, menela fitzera altu. Zein zure maite duta fitzera alderea? Begira, nire maite duta da, hasiera batean esan dut, hasierak gustatzen zaizket, baina esan dut, ez dago bukaerarik gabeko hasierarik. Beraz, urte bukaeran gauden, ez? Besarkatu egingo dut bukaera. Bai, horrek ate asko irikitzen bai ditu edo leioak, akaso, ze urte arraro honetan, ez? Leioak edo gauza asko iriki ditzakegu. Baina baita atzean utzi behar dira beste batzuk, eta, agur esan, eskerrak eman, besarkatu izan danari, eta esan, mila esker erakutsi didazun guztiagatik, baina ni aurrera noa. Beraz, eskerrik asko, izten diren ateei, eta baita irikitzen dien leioei. Zein da zure leiotik sartzen den argiago, Juri? Nire maite duta, gaur pertsona batek esan du, zehazki Iñigori esan dio, Iñigo zer zaude, irratiaren laborategian. Eta iruditu zait, ze kontzeptu zehazkiago esan duela. Osaba, zer zaude, irratiko laborategian? Eta pixka bat desegin gara. Eta mendik aurrera, hau ez da bigarren kafearen estudia. Ez. Hau, bigarren kafearen laborategia izango da. Bire Bansen irukoaren Porgy by Love You Porgy honekin abiatuko du gaurko bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Kaioletan Kaio beltzak Intzirika Urrunean Kaio beltzak dute temporako kideek Den Arandia, Juancho Zeberio eta eurekin izango den itxaso etxe bestek ere. Tempora taldeko kideek itxaropen ahotsak kontzertu solidarioan bat egingo dute, Oian Iguaran, Alaia Martin, Eina Utelorrieta, Beki Idoia Esurmendi, Rafa Rueda, Sara Zozaia edota Mirua proiektu berriarekin. Kaioletan Salvamento Maritimo Humanitario elkarteak edo itxas salvamento humanitarioak antolatutako ekimena da eta ekimenaren oinarriak ulertzeko naiz eta ezagunak baditugun akaso Euskal Herrian zehaztapenetan sartzeko gaur gonbidatu berezi izango dugu saionen hasieran bigarren kafean. Badituzte hainbat proiektu eskuartean edo bi ardatz bata Kioseko Irlan Grezian erreskate lanetan edo iritsi zirenean duela 25 urte abiatu zuten ura. Itxasoan zehar iritsen ziren txalupak, segurtasunarekin lurreratzen laguntzea zen orduantxe helburua, baina euren lanak aldaketak jasan ditu azken urte hauetan. Errefuxiatuen lanbinak edo lurrera iristeak alegia, bideratzea, gaztaratzen dituen sendagile taldea osatzea, aldia eta eguneroko osasun laguntza eskaintzea, azken finean, bideal errefuxiatuen kanpalekuan behar den laguntza, osasun laguntza hori eman alizatea. Zainketa, jarraipena, sendagaiaz hornitzea, hortaz arduratzen da, besteak beste Salvamento Maritimo Humanitario eta higiene eta lehen sorospen arloetako prestakuntzetan ere egiten dute lan. Oraintxe osasunerako plan ere badute, lanean, hain egoera gogorrean den jendearentzat bere biziko garrantzia hartzen duen osasun atala delarik. Baina Kios proiektua abia puntua besterik etzen izan eta oraindik jarraitzen du izaten 2017an Mediterraneo herrialdeko egoera tragiko ikusita, erakundei eta voluntario askori esker Aitamari proiektua lortu zuten bidean jartzea, Mediterraneo itxasalbamendu proiektua abian hartzea erabaki zuten. Izan ere Mediterraneoko migrazioko krisiaren aurrean ezin zuten jende alde batera utzi, nora ezean. Eta hortxe abiatutako bide horri oraindik ere heltzen jarraitzen dute. Badakigu Aitamariren kostua kalkulatu zutela, itxas 1000 batek 34 bat euro behar dituela, baina zehaztapen horietan murgilduko gara segituan eta noski kontatuko dizuegu elkarrizketa amaitzerakoan, zer egin dezakezuen, zuek ere proiektuan zuen aletxoa jartzeko. Baina dagoeneko kontatu duen guztia kontatuta, aurkeztu beharko dizu Amaia Rodríguez, Salvamento Maritimo Humanitarioko juntakidea eta lurreko voluntarioa. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Amaia. Arratsaldeon, mila esker. Aipatu dugu, nora, behintzat eskatu dugu entzulearen memoria. Esango nuke Euskal Herrian dagoeneko baduzuela, leku bat, gure imaginarioan, leku bat egiten duzuen lanaren nondik norakoak ulertzeko, baina oraindik ere lanean jarraitzeko behar horrek hortxe jarraitzen duela. Baina egia da 5 urtetan lortu duzuela, ez da, halako indargune batzuk mintzatzen lotzea, eta bazaretela dagoeneko, gutxi bera bera gure entzulearentzat entzuna den elkarte bat, ez? Bai, sortuta dago elkartea, eta gainera esan behar dugu Euskal Herrian ikaragarrizko gizartea daukagula. Konturatu gabian asko bolkatzen den gizarte bada, nik uste azken finean gure hasierak ere hor daude, ez da, gu migratzaile izan ginen bere garaian, eta konturatu gabian hori jaso egin dugu, ez da. Eta, jaso dugun eta jasotzen dugun babesa. Euskal Herriko gizartearekin ikaragarria da. Bai estamendu ofizialetatik, bai diputazioa, Eusko Jaurlaritza, udalak, pasada bada. Eta pertsonak. Pertsonak nola bolkatzen diran guzti horrekin. Bai da egin oso eroso izaten dela irudi guzti hauek ikusten ditugunean ez begiratzea, ez? Ikusten ditugu, ez ditugu begiratzen eta guretzako erosoa da. Baina hemen begiratzen egiten du eta igartzen da pilo bat. Hor gaude denon laguntzakin aldegun egiten. Gugatik egitea gustatuko litzaiguken egiten. Euskal Herrian laguntzaren asotzen duzuela diozu, uste dut Euskal gizarteak ere bere alea jarri, edo ez jarri, alako arrotasuna sentitzen duela entzuten duenean antzabiltzatela, aurreko astean izan genuen Zaporeak proiektuko kiderik ere gurean, Aitamari ontzi itxasoan da bilela eta bizitzek salbatzen ari dela, arrotasun kolektibotik ere badu, ez da?
Bai, gainera hori guretzako, pasada bat izan zen, zegatikan gu Aitamarikin hasi ginean, bueno, nahi bat beste getzan, ez? Agende pilo bat jonden sartuta, lana egiten, eta batean hasi ginean sentitzen Euskal Herriko itxasuntzita hitz egite zutela, eta jartzen dizkitzu hile guztiak puntian, ez da, eta bai, badago bai. Aipatu ditugu bi ardatzi proiektu. Bata lurrean, han bertan, Grezian ari zaretena burutzen, bi algo errefuxiatu kanpalekoan, eta bestea ikasuan gertatzen dena. Lehenengo hori eduko digu, izan baitzen, norri batean salvamento maritimo humanitario hori abia puntu edo mantziona, eta han ere, ez da gire aldatu diren, zuek topatuko zenuten noski, zuen antolakuntzan, zuen lan egiteko moduan aldaketarik, baina beharrak akaso hortxe dirauten neurri batean Amaia, aldatu da? Bai, aldatu egin da, eta aukerrera aldatu da. Suposatzen da guzti honekin, ni askotan pentsatzen dut gizakia nolagean pasaitu urteak eta urteak beraien lurraldetan, beraien materiala, beraien ondasuna kentzen, lapurtzen, gure osotasunerako, ez da. Eta iritsi danean jende guzti honen beharra Europak bizkarra eman dio. Aldatu da, okerrerako. Ez dakit Europa egoistagoa dan, edo zer ari dan gertatzen, ez dakit Europako gidariak eta okerragoak diran edo, baina ikusten deguna da, hartzen dituzten konponbideak ez dirala konponbide argiak. Zekan azken finean esaten genuen bialen, ez da, bialen 1000 eta piko pertsonentzako tokia dago, 5000 eta piko daude, eta bial txikienetako bat da. Gogoratu dezagun Moria 1000 pertsonentzako prestatuta eta 1000 pertsona, zute ura eta nola egon dudan, ez da. Orduan, asko aldatu da, okerrera aldatu da, izan zan garai bat, Greziaren laguntza geneukala, bai medikamenduentzako eta abar, beraiek zati bat jartze zuten, gu bestea, mediko batzuk eta gizain batzuk beraiek bestea, eta orain, babes gutxiago eta laguntza gutxiago daukagu. Eta, ostras, askoran pentsatzen dugu, ez dakigula nun batetik irtenbide izango duen. Gu hor gauden bitartean, eta aldegun bitartean behintzat, alik eta gehien laguntzea saiatzea da, eta nahi genuke jarraitu, ez da. Baina horre erabakiak hartu beharko liateke, eta serioa gainera, ez? Ezkan osasun egoeran oso txarra da, eta jaz bakoitzaren osasuna, baizik eta zein gurunean bizitiran, urigabe bizitiran, bakartioa dago leku guztietan, oso egoera txarra da. Aurreko astean, iratiazkoerekin zaporeakeko, komunikazioa duraduranekin hitzeiten, eta komentatzen genuen baita COVID-19 guzti hau egin duela alegia, oztopoak ere, gauza bada babes falta, eta bestea da, oztopoak ere jartzen ari direla. Ze oztopo nabari dituzue zuen egunerokoan? Bera bat, ematen du, ezkutatu nahi dutela, hau da, COVID-eko kasu bat ematen danean, ezkutatu nahiko baluk, ez ikusi eta gertatu dadila gertatu nahi duena, ez? Gero hasi ziren begira, taldetxoak hartzen eta COVID-an positiboa ematen zutenak, albo batera jartzen zituzten beste leku batean, eta baina berez oztopak beti izan dira eta gogorrak. Gure kasuan ez digute oso gehiagire sartzen uzten, argazki ateratzea eta are okerrago, ez da. Baina egiten dezan guztia, beraien permisoekin, beraiek esaten duten bezala, beraien normapean, oso hori ja, gobidarez gain, ja oztopo gogorra da egunerokoan, ez? Hitz egiten ari gea, jende pilo bat pasatzen dela konsulta hoitatik egunero, ja bakarrikan dauden egoerarekin beharra daukate. Eta gero, are gehiago, gaixotzen dana, ez da, edo ja kroniko bat dana. Orduan, bai, okertu du egoera, gertutasuna beraientzako oztopo handiagoa dukatelako izateko, baina egoera makala beti bezala. Aipatu duzu, akaso okerrera egin duela, eta aipatu duzu gainera, neurriak existitzen gortu hortan ere, akaso zaitasun gehiago dituzuela. Gure sentsazio ere bada, eta atzo karporako izketan aipatzen genizun, datuak zehatzera orduan ere, badirudi ozeanoan, itxasoaren tragedia hori, desagertu dela gure agenda mediatikotik, edabideok ez dugula horren inguruan interesa mantendu, datuak lortze ere zaila egiten da momentu honetan, agenda informatibotik urrundu da, dagoeneko ez da interesatzen egun tragedia bat?
Ez, esali egiten dan tragedia bat da. Hemen bi zati daude. Bat da, bai gobernuz kanpoko taldeen artean eta lanean ari den jende bilo baten artetikan ateratzen den informazioa, han bertan jasotzen dana eta bueno, horretan lanean, informazio hori badaukagu. Baina badago beste informazio bilo bat ikusten ez deguna. Naiz eta han egon ikusten ez deguna. Momentu honetan adibidez, badakigu, bi artean, itzuli egiten dituztela. Devoluziona sentzio deitze zaion horri, ez da? Badakigu kontatzen ari direla, badakigu eguneroko zerbait edala, baina ez dugu ikusten, ezkutatu egiten digute. Orduan, ez zaigu interesatzen, bueno, hauek boladak dira, momentu honetan hemen badago zerbait garrantzitsuagoa hitz egiteko eta beraientzako da estaltzeko modu bat, ez? Eta ezkutatzen duten bitartean, barkuak ez dauden bitartean ikusten dutenak askotan zer gertatzen ari dan, bueno, aldute lortu eta egiten dute. Aita Mari bezala ez itxasuntzi batzu daude. Eta ez gaudean, ez dugu ikusten. Informazio minimo badaukagu. Dakigu zenbat iristen dianetikan, kopuru badakigu hitzen dala. Baina benetan ez dakigu zenbateko egiten arian ez hildakoetaz, eta ez lurrera iristen dianetaz. Dakizu zehazki, zuek Amarin, batzen dituzuen zenbat pertsona lurreratu arazten dituzuen, hori da, pentsatu da zuen daturik fidagarriena, egiten duzuen lanarena. Bai, bueno, gure fidagarria da, eta fidagarria da beste talde batzutatik etortzen zaizigunean baita ere, bai, guk jaso ditugunataz, kopuru hori oso kontatuta daukagu, ez da, gehien bat guk ere historiala sortu behar degulako, ez, eta gure barne, bueno, proiektuan gauza asko kontutan hartzen dira, ez, baina inguruan daude beste barku guztik ere, bueno, beraien lan egiten dute, kontatzen dituzte batzuk bestekin, talde asko daude, han lanean badirudi ez, baina han egunerokoan ikaragarrizko jende pila dago lanean, eta hala ere informazioa. Horregatik da garrantzitsua ez da, lehen aipatu dugu eta jarraituko dugu, gero atzera egingo dugu, ez, Bialgo errefuxiatu kanpalekuan egiten duzuen lan hortara, hor osasunaren ikuspegitik edo hau osasunaren ikuspegitik duzen proiektua eta bar, baina Aita Marik ere hor mugarri izak ere izan zuen, ez da, 2017an gauzatu zen duten proiektu, bueno, ametxetik edo utopikotik ere bazuen proiektu ura, eta 3 urte beranduago, zenolako garrantzia datuak hor daude, ez da zenbat bizitza salbatu dituzuen, ari gehiago da, gertatzen ari dena ezagutzeko, informazioa lortzeko, ozeanoan ez dago begirik, baldin eta salbamendu itxasuntziak ez badaude, eta hor hartzen du, ez dut esango salbatzen diren bizitzak baino gehiago, baina akaso bigarren mailan beste ikaragarrizko garrantzia itxasuntziak ez? Bai, jasotzen ditugun pertsonez gain oso garrantzizkoa da salaketa egitea. Askotan, bueno, ni ez naiz itxasuan egon, baina nire kideak egon dira, eta entzuten diezu gauza batzuk esatezuna, bueno, nola da posible, kontatzen ari zean hori ez da posible, ez? Jasotzen dituzula pertsonak bapatea libiarrak azaltze zaizkitu, eta mehatxuen ondoren tiroka hasten dira, eta ez daude beraien uretan, ez? Hor ere, muga horiek ere, bueno, beraiek ere errespetatzen dituzte entrekomillas nahi dutenean, ez? Hor tiro afloja batekin hasten dira, hau nire aldea da, zurea da, zurea da, eta hor gehien alduenak, ez da? Orduan, lan egiteaz gain eta saiatuz gain alik eta jende gutxien horri hiltzea, salaketa hori ikusi begiratu eta ikusi dezaten jende guzti hau ez dagoela babesik gabe, ez bintzat saiatzen gala babes minimo bat izatea, ez? Joe, nik zer nahi nuken eregatik egitea. Hori besterik ez daukagu buruan, ez? Nola da posible permititu beste jende hiltzea ez dute zertarako kontatzen? Lurrak ez baldin bat ditu mugak zerraitik guk jarri muga horiek. Eta zerraitik ez lagundu hauei, ez? Jake, bueno, gauza asko kendu dizkiegun, ez da gure onerako. Datuak ere hor dituzu, 2020 urte honetan, non COVID-ak irentzi duen, ez? Interes informatiboaren zati handi bat, eriotzeko jarraitzen dute, eta eriotzak ez dira erabat aldatu. Pentsa, abenduaren 29 da gaur, azken datuen arabera, 2019an, 123.000 arribada izan ziren, bitxira izan ziren, eta 1.319 hildako. Hau bakarrik, Espainia, Italia, Malta, Grezia eta Txipre onduan izan da. 2020an, 81.000 arribada izan dira, eta 900 hildako. Mundua, planeta, eta mugak geldiarazita ziruditen urte honetan, datuak 25-30 batean jetxi dira, oraindik ikaragarriak dira, eta hor jarraitzen dute, eta aldiz,
Lehen aipatzen genuen, interes informatiboaren aldetik, badirudi ez dela gertatu, baina hor daude, jarraitzen duzue jendea salbatzen, eta zoritxarrez jendea hiltzen ere ikusten, edo hori gertatzen dela jakiten. Bira, ari nahi zuen mailen ikusten oraintxe bertan, argazki bat ikaragarri signifikatiboa dana, ez da? Mai obalatu bat, 3 pertsona bazkaltzen ari dira gustora, guengo ginateken bezala, eta beste maiaren erdialdera da, intxableoitako bat edo boteoitako bat jendez beteta, ez da? Badago gauza bat, nire ikuspuntu oso gogorra dana, eta da, daramagun urte honetan kexaka gabiltza denbora guztian ze bizimodua izaten ari gean, ez da? Danak endu digute, ez digute zer egiten uzten, ez digute etxetik irteten uzten, ezin dugu bizitu, ezin dugu poteatu, ezin dugu. Eta irudioiek ikusten ditugunean konturatzen geha empatizatze falta hori daukagula, ez? Benetan ezin dugu, ze gauza dira benetan garrantzitsuak. Jende guzti hau guretzako izkoa dana, beira, umentzako pardela, umeak pardelak entzen diozu, garbitzen diozu ipurdia, zakarrontzira botatzen diozu, eta pardela berria jartzen diozu, ez da? Jende guzti hau bizi da ezer gabe. Eta ezer gabe esaten dudanean, esan nahi dut, janaririk gabe inkluso. Egunean behin eramaten zaie janaria edo 2 egunean behin hartzen dute aldiketa gehiena, gordetzen dute beraien dendetan eta janari hori inkluso usteldu egiten da, ez dauzkate modu egokiak janari hori mantentzeko, ez da? Eta gero hortik gaina arazo gehiago datozte. Orduan, joan horretara da, ze erosotasun hori gure buruarentzako ez empatizatu nahian, ez begiratu nahian, ze derki bizigean, eta ez guri kulparik botatzen, baizik eta zentzudun izan, jakitun izan, zederki bizizean, eta zenbat gauza dituzun, eta simplemente saiatu jartzen egoera horretan, ea zuk zer egingo zen duken, ulertzeko pixka bat zer egiten duten eta zergaitik egiten duten. Errudunak akaso ez, baino arduradunak bagera. Era batean o bestean egiten dugulako edo egiten ez dugulako, privilegioek lotxagabe egiten gaituzte, ez? Bai, baina, bueno, inor kulpatu gabe edo inor arduratu nahi gabe, ez da? Gizarteak honetan eraman gaitu, baina utzi pixka bat errudun naiz edo ez naiz, bale, hau gertatu da, egin da. Badauka konponbidea, aldezakete lagundu edo aldezaket numaitetik behintzat zukatu, ez? Administrazioekin askotan horik jatzen geha, ez? Ez dezu egin nahi, ez dezu aportatu nahi, ez dezu gogorik, ez dezu 1000 gauza. Ostras, utzi lan egiten benik. Ez zizula oztopoak jarri guk lan egiteko, jake gu pres gauden egiteko, jake gizartea pres dagoen egiteko, benik, ez zizula oztoporik jarri dauden pertsona guztiak lan egin alizateko eta lagundu alizateko, ez da besteik askotan, ez? Orduan, ja ez da errudun gauza baizik, eta oztopatu nahi hori lan minimo hori egiteko oso gogorra da. Horregatik ardurare bai, azkenean zuk zeniona hasieratik, ez? Guk zerbait ere kendu diegu. Horregatik doaz euren etxetik, ezta? Eta hori askotan ahaztu egiten zaigu. Guk dugun hori, guk soberan duguna bestei faltatzaielako dela alegia, ez? Bai. Eta hori ere bai, akaso arduratik hartu behar dugula, ez? Erruduntasunetik, jakina ez beti ere positiboagoa delako. Eta, bueno, badago hor, zer egina oraindik zuek adibidez, zentzu horretan, giza eskubideetan pedagogia ere eramaten gaitu, ez? Bai komunikabideoi edo zuei ere. Egiten alduzue horrelakorik hemen ere, edo sentitzen duzue zuek egiten duzuen horretatik, hori ere, ez? Iristen ari dela beste maila batzuetara. Bai, eta gaineran badago oso proiektu polita jangelen bitartez, zumeekin txarlak ematera eta bideoak erakutsi, pixka gu bizitzen egunataz han, eta umei esplikatu, ez? Behin baino biotan esaten dut, gure umeak altxorrak dira. Ez daukagu ideik zenba gauza xurgatzeko gai diran, asunto normal bat bezala, Beraik jasotzen dute informazioa eta informazio hori gestionatzen dute gauza normal bat bezala. Eta ze gauza asko bezala nik uste egin behar duguna dela aurrak ez ditu, gure aurrak ez ditu. Errespetuan ez ditu, maitasunean ez ditu, zekan askotan, maitasuna ez ditu, ze polita ez da zertako ez.
pertsonal maitasunean bizidanean, gero konturatu gabe maitasun ematen du. Eta horren maitasunaren barne dago, ez da? Maitasun horrek eta respetu horrek dizkola patxe, zure gitza eskubidea defendatzen dituzun heinean, edo modu berean, momentuetan guzti hauen eskubide defendatu nahi hori, ez da? Bai, hor dago. Duintasuna, ez da? Duintasun hori beti ere norbera bere duintasunean dagoenean besteak ere horregotera. Hori da. Ez horregotera nahi dugu behintzat. Amaia, aipatu ditugu zuen bi ardatz nagusiak eta galdetu nahi genizueke oraintxe itsas salbamendu humanitariotik edo salbamendu maritimo humanitariotik zertan dituzuen fingatuta zuen esfortzuak, Aita Mari non da, zertan da, konta igutu, Aita Mari gati galdetuko dizugu, gero bi alderrefietu kanpaleku hortan egiten ari zaretenegatik. Non da Aita Mari eta ze puntutan da momentu honetan? Bueno, Aita Mari Pasaiko portutik ateratzen zuzenean misio bat egiteko asmotan, eta bai da egia dokumentazioa entregatu eta permiso askatzen hasi ginenetikan lortu genunerako, beti bezala, gure historiaren parte da. Ona dugula bete pasatzala, ez da. Horrek atzeratu arazi digu nahiko egun, eta, ja lortu degunean portutik atera, eta goalderuntz joan aurkitu gea, istripu txiki bat egon dudala barkuan, konkretuki kapitainak behatz bat harrapatu zuen, eta Santanderrea sartu berizan duzuren, hori zaintzera, ez da. Tarduan erabaki zen ja egun desente zera matela hilabete eta piko, bilabete iteko barkuan, eta tripulazioak deskantsoa behar zuen. Orduan, erabaki dugu gauzak polikita ondo egin, gelditu Adran dago, momentu honetan. Malagan gelditzeko asmoa genukan, baina Malagan etzekuten permititzen lau astez barkuan amarrea izaten. Eta erabaki zen Adrara trasladatu. Adran dago itxasuntzia, zaintzaile bat dago momentu honetan, eta gure asmoa berriz ere da urtarrilan bukaeran, otsailean hasieran, segunetan nola kokatzen ditugun gauzak, berriz ere martxan jarri. Inspekzioa pasa behar dugu Espainiaztan portu batean Italiak behartutako inspekzio hori, eta ja zuzenean Mediterraneora joan jau. Emateako, segurazki otsailean erdialdero hori emango digu. Eta bitartean, Grezian ari zarete lanean, aipatu bezala, elkarte handik abiatu zen, egiten hasi zineten lanetik, zein dira orain txerronka nagusiak eta zein zuen lanen ardatz nagusiak bialen kiosen? Barronka nagusia momentu honetan da saiatuan mantentzen. Ez dela gutxi. Bai, gainera kontotan hartu behar dugu, hemendikan ikaragarrizko erizain eta mediku pila joaten dira, beraiei esker, guzti hauei eskerrean lan egin daiteke, benetan bihotza jartzen dutean. Errepikatzen dut, ni ez naiz, egon ni hemen lurreko kide eta langile naiz, baina gure lankide izaskun, Ebizaina pixkat koordinatzen duena lan guzti hau, ez da. Eta zuten diozunean gauzetaz hitz egiten, adorea behar da benetan, eta beste gizaki mota bat izatea behar da han lan egiteko eta jende guzti honekin, ez da. Inbeste mediku guzti hauei esker lortzen duguan egunerokoa mantentzen alden modun. Baidegia hemen oso egoera zaila daukatela beraiek, ezin dute lana nola lautzi, orain arte xamurra bat zeukaten, orain COVID-a sartuan etikan oso zaila egiten zaigu jendea lortzea, zegatikan, gauza bada 15 egunetako joan, lan bat egitea 15 eguneko denboraldi hori, eta beste gauza bada orain joan baino lehen errein behar da, anego izan bat egun lanian hasi baino lehen bueltan berdin, eta jaten dituztea, kasu hilabetea, eta hor arazoak izaten ari gea, baina ara iristeko, taldea han lortzeko. Askotan pasatu zaidutik, han ikusiko dutena ere oso garratz izango da, oso zaila izango da, hori ez, lankide diren, izaskun eta taldekideentzat. Zuek ere laguntza jasatu zue, hau da beraiek bueltazten direnean, badute norekin hitz egin, guzti honetan, ez dakite, holako babesa psikologikorik, emozionalik badute? Horretan hasi ginean, psikologa batzuekin, bueltatzen ziranean behar hori ematen, zegatikan batzutan behar da, ez, jende guztia ez gea berdinak, eta badago jendea beste baino gehiago behar duna, baina ni asko harritu naiz ez, beste odol batekoak dira. Ez dakit, horrela
ikasten dute, lan hori ikasten dute, eta ikasten dute noski desberdinak direlako. Osea, horrela sentitzen dit. Eta askotan informeak pasatzen dituztenean zer bizitu duten eta nola bizitu duten, ostras, ikusten duzu gogorrak direla. Ez dugu gomendatzen inoiz 15 egun baino gehiago egotea, hau da, hor badakigu dagoela epe bat, dagoela denboraldi bat pertsonak ondo eraman dezakela, eta badago jendean nahiago dula joan adibidez bilabetetako edo, eta saiatzen gea, behintzat esperientzia ez daukan pertsona bat baldin bada ebitatzen, zegatikan, markatu iten zaitu. Eta noski laguntza psikologikoa behar dutenean, hor dago, eman behar zaie gainera. Eta pentsatzen dut markatu alde batetik bai, baino bihotz asebeteko zaituela ere bai, zentzu askotan, ez da? Pentsatzen dut bai, zegatikan, ja ez da, laguntzen ari naiz edo, ez, ja izan behar sentsazio bat, ez da laguntzea gaixuak, ez ikusten dituzu esaten ari geana, ez? Guretzako egunerokoak diranak eta arruntenak diranak, bera, azazkala puskatu dit eta dodoletan nago eta medikura noa, han ez dago. Osea, olako taldeak daude. Eguneroko hori han ez dago. Sarna piloa dago momentu enten, zikigeri piloa dagoelako kanpoan. Guretzako izango litzatekena arropa kendu, garbitu, ingurunea garbitu, dutxatu egunero eta bar, ezin dute. Oinarrizko higienea. Momentu enten dauden arazoek handinako hidia, oinarrizko higiene horren faltak zenbat arazo ekartzen zuen, zenbat osasun arazo ekartzen dituen. Amaitu horretik, behar noski eskuak, behar dituzue buruak, pentsatzen behar dituzue gauza asko, baina baita dirua ere, hau dena aurrera ateratzeko, horretarako webgunean aurki daiteke, baita Facebook perfilean donazioak eta bestelakoak egiteko kontu korronte zenbakia, ez dakit beste modurik baden, bizum edo modu asko dongo dira gaur egun ez da? Bai, bizuma dago, bai. Kamari MH modune lokalizatzen dira. Beraz, sarean, salvamento marítimo humanitario bilatu ezkero oso resorki daitezke hauek guztiak, baina horrez gain, bai dirua lortzeko, baina baita arazoa azaleratzeko jendeak ezagutu dezan, batez ere jendeak ezagutu dezan, eta 2020 urtea agurtzerakoan gatazka ahaztu ez dadin, itxaropen ahotsak kontzertu solidarioa antolatu duzue, bihar gertatuko da, gainera Tolosan bertan, bigarren kafearen laborategia daukagun ondan, Lehido Arantzokin izango da, arratsaleko 7etan sarrerak oraindik badira salgai, ez asko, gehien txuenak saldu dira, baina batzuk badira oraindik, eta bertan topatuko dituzue Oiana Iguaran, Laia Martin, Oño Telorri eta Elene Arandi edo Tempora taldeko kideak, Peki, Idoia Surmendi, entzuten ari garen Rafa Rueda, Sarazo Zaila, Mirua proiektua, beraz, hemen gonbia penaluzatu behar diegu gure entzulei, oraindik azken sarrera horiek lortzeko, hortxe izango dituzu eta Lehido Arantzokian, Mediterraneo proiektuarekin, Search and Rescuerekin, Salvamento Marítimo Humanitario elkartearekin bat egiteko, eta esan dakoa ez bakarrik diru iturri horiek ahalbidetzeko, zeo bide behar duzu, baina baita, ez da urtea amaitzear den honetan, abenduaren 30ean gogoratzeko zertatik ere izango da, ikusentzunezkoak pres izango dira, Edurne Garmen izango da aurkezle, beraz, gonbidapen luzatuko diegu, eta agurtu horretik zu beste mezurik balin baduzu, entzulei zerbait helarazi nahi badiezu, aurrera. Begira ez ezagun begiak itxi. Ni egia esan horrekin konformatzen naiz, esaten ari zean bezala, ez? Pixka bat kontzertu hau zabaldu nahian da, ez da. Irudiak ikusiko ditugu, eta ez ditzagun begiak itxi. Ez ditzagun begiak itxi eta zabaldu dezagun, jendeak ikusi dezala edo begiratu dezala. Eta esan dudan bezala gure seme-alabak altxorrak dira, ikaragarrizko altxorrak dira, eta kriston maitasuna daukate. Beraien bitartez asko dezakegu. Eta, denon artean lortu dezakegula, lehen osan dudan bezala, ez da gukatik egitea gustatuko litzaigukena egite hori. Amaia Rodríguez, humanitarioko, Salvamento Marítimo Humanitarioko kidea zaren horri, eskerrak honetan hori horren gazera zure aldetxoak hartzeagatik, zure testigantzekin eta egiten duzen lanekin, gurea elikateagatik eta biharko kontzertu solidariori, joan dadila primeran. Batzugan izango gara bintzat, beraz, gozatuko dugu artistekin, eta gozatuko du zalantzarik gabe hori izango diren mezuekin eta hartu beharreko konpromiso horrekin. Mila esker, eta nahi dut, bigarren kafea menpresi izango dugu eta. Izan ondo, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Hautak hautsaren gainean egunak daramatza gure etxean, lokaztutako oinetakoen arrastoak somatzen dira oraindik zoruan eta guardiko diristen usainak oraindik badira airean. Beraz, zatoz lasai gaur gurera. Leire Bilbao. Ni nuen ama izan nire gorputza lurralde bilakatzela eta lurralde bakoitzak paisaia ezberdinak hartzen ditu, ezta? Bazituen mendiak, baina bazituen aldapagorak eta aldapaderak. Eta lurralde bat irudikatu nahi izan nuen, sentitzen nuelako batzegoela amatasunaren gaiaren inguruan jabetza sentimentu asko eta amatasuna modu asko. Nik uste dut seme-alabarenean ama iaia jabetza bat dela guretzako, ez da, hiru izki, AMA, alde batera eta bestera berdin irakurtzen direnak, beraz, ama eta txitxo, ez? Azaloren azpian zer dagoen ikusi nahi askotan, zen nahi dugu guretzako hogeita lau orduan dagoen norbait izatea goiztak izan, hori oso sentsazio orokorra dela esango nuke umea garenean. Nire posan diena izan da, gizonezko engati jaso dudan konplizitatea. Aita diren gizonezko batzuk eta ez diren batzuk ere, hori engati jaso dudan konplizitatea. Eta horreko baten, idazle mutil gazte aita den batek txetezien. Nik ere horretaz hitz egin behar du niretik. Esan garrezko da, posin nago, Oroar, Naiz irratia. Inor konturatu zara, erratxifak dator. Ez zaiaztu esan. Nik ikusi du ideia. Bueno, nik ikusi dut. Egon. Pentsatzen dut mugirik sartu behar zuela. Ez da plana. Ez da plana? Haundiegia da, doi honetan sartzeko. Oi! Nik esan nahi dut, egoa badu dala baino sendatua. Oiegia da. Arrazoi. Igot, what's Igot? Zer da Igot? Igot! Inigot! I'm Inigot! Ingoto! It's a mix of Inigo and Idiot. Inigo, when it's an idiot, it's Igot. Bueno, nik gaur azalduko zuet, Igot zer dan. Bai, horren zai gaude! Bueno, hortan gaude, gaur posible bada, hobe. Aizuela, saituko zate pixka bat? Eske tope gaude. Karo, eske jarri dugu hemen Alan Menkenen soinuan da hau eta gaude. Bueno, 2020 garren urtea amaitzen ari da, eta hilabetetxo bat falta da 2021 bateko Grammy sarietarako, urtarrian dialako. Eztabaida asko sortu da urten, kanpoan geratu dira abeslari asko, musikagile asko, beste batzuk geratu dituzte, ez dakit askoren esanetan hain musika ona egiten ez dutenak, eta bueno, sekulako eztabaida dago. Orduan, ez dakigu zeinek irabaziko duen, baino badakigu irabazten dutenek ere ez dutela igota lortuko. Azte misterioa. Beraz, Grammya irabazita ere, igotik ez duzu. Aurtengoek. Aurtengo inork Grammy irabazita ere ez du igota lortuko. Ez. Zer egiten ari gara hemen? Dedukzioa baino indukzioa, ez? Oda pistak hartu eta gero... Hori da, garmantzu berotzeko ere biltzen da, ez? Bai, indukzioa. Pista gehiago emango ditut. Vale, eman, beharko ditu. Hollywooden, urrezko sariengatik itxututa bizi diren lekuan, ez dago igotaren irabazle izate baino sari handiagorik. Oso gutxik lortu dute. Elite oso txiki bat da, hori lortu dena. Baina oskok diotu bere bizitza profesionalaren helburua dela igot. Igota? Delako hori. Baina ezaguna izango da, ez da izango zeta belaunaldiaren zerbait horretik maitena eta biok elusiago garen hortan. Ez. Ez, vale. Ni jaio, baino lehen,
Bazegoen igotik. Bazegoen igota. Historia zegoen, mundu hortzegoen jada. Bueno, esan Ados, ingo a ber, izuet, zer da, zer da favorez. igota. Bai, favorez. Bueno, sigle batzuk dira, igot, Emmy, Grammy, Oscar eta Tony. Ordun, behintzat, bakoitzeko bat irabazi den pertsonak, bakoitzeko bat irabazi duen pertsonak, dira igot sariaren irabazleak. Hau da, Emmy badute, Grammy badute, Oscar badute eta Tony badute. Edo gehiago. Wow. Artistatzarrak, bueno, edo zortedunak, beti ere... Bai, karambola, erresa ez dau, Batzuetan, izaten da eta. Historian 16 16? pertsona dira Ara? hori lortu dutenak. Eta orain dela gutxi arte 12an, baina egonda hola sari Festa bat. taldelan oso polit bat, eta orain 16 dira. Pixka bat... Eta ezagunak izango dira, noski. Ezagunak dira, eta gero komentatuko Vale. ditugu zein dira, baina hasteko, guk esan dugu igot diala, Emmy, Grammy, Oscar eta Tony, baina agian gure entzulen artean badago norbait ezakinaz, zer dan Emmy, zer dan Grammy. Bueno, askotan ere nasketa edo nastu egiten ditugulako, ez da? Baina Toniak... Hori, bida. Harpatu nola pixka. Emmy sariak, inglesez Emmy Awards, urtero, telebista arloan, bikaintasunari ematen zaizkion sariak dira, bi ekitalditan banatzen dira, Primetime Emmy eta Daytime Emmy. Hau da, egunean zehar botatzen dituzten telesaiak eta gauean botatzen dituztenak. Batez ere, telesail estatu batuarrak saritzen dituzte, baina nazioarteko saia ere badago. Aurreko urtean, La Casa de Papel telesaiak, bertan ateratzen da dibidez Itziaritu ino. La Casa de Papel telesaiak Best International Drama Series saria jaso zuen. Nazioarteko drama telesaik hoberena. Hori da, igotaren Emmya. Lehenengoa, Emmya. Gero daukagu Grammy Awards, diala Amerikako Estatu Batuetako Arte eta Zientzien Grabazio Akademia Nazionalak, musika industriako artistak nabarmentzeko asmoz urtero eman ohi dituen sariak. Gero dauzkagu Oskarrak, hauek izango dira agian ezagunenak. Bai, ez, familiarrenak ointzet bai. Dia Academy Awards edo Oskarrak, ze berez Oscar ez da izen ofiziala, baina mundu guztiak Oscar ditzen dio, eta inork ez daki zehazki zergatik eta nondik datorren. Ikusten un Oscar Maierren atiz. Hasta ostoa. Hauek dira, Zinema Akademiak, zine industriako profesionalen meritua goraipatzeko banatzen dituen sariak. Esan dezakegu zinema sari ezagunenak direla munduan. Ez dakit zinemaldiko norbait aserretuko zaiten, baina bueno, Oskarrak dira ezagunenak bintzat. Eta gero daukagu laugarrena diala Tony sariak. Hauek dira agian guretzako gutxien ezagutzen ditugunak. Tony Awards, ofizialki Antoinette Perryren antzerki bekaintasunaren saria. Antoinette Perry Award for Excellence in Theater. Urtero emanako sariak dira, New Yorken banatzen dira, eta American Theatre Wing eta The Broadway League elkarteek, aurrek urtean Broadwayeko antzerkietan egindako lanak saritzen dituzte. Beraz, igot bat balin baduzu, telebistan, zineman, musikan eta antzerkigintzan sekulako izarra. Edo talentua bintzat baduzu. Jakindun zergatik deitzen dioten Oscar. Bai, esan. A bere, hemen jartzen du. Auskalo, baina esango nuke posible dela gaina hau entzuna nuen. Oskarrak berez, izena Oscar, izena hartu zuten 1989an. Eta antza denez, babesle edo, fundatzailetako bat, Margaret Herrick, ikusi zuenean lehendabiziko aldiz. Estatua txiki hori. Saria dalako gizon bat ezpata batekin. Gizon bat ezpata batekin. Bantza esan omen zuen, nire osaba Oscar. Ara? Antzartu omen zion, eta hortik Oscar. Ara? Gauzat esango izut. Gero Hola esan da, kuidao, Gero Juanina Ziartxoaga etorriko da, eta badakizu hartz esaten duen historia aztertzerakoan, eta jendeak egiten dituen axaleko tesin inguruan, konton dioki behar dela, eta gauzakola... Hau ez da, ainurrunekoa, baina tira. Horregatik esan dut. Margaritaren osabak Oskar izena zuelako, Oskar sari, Oskar ditzen zaielak... Zaien horrek badu bere, Astakeria hondigok ere egia izaten die, Siniste izut. Entzuten ari garen honek, badu igotik. Nire zalantza sortu zait. Emmy esaten badugu, ingelesez, Emmy. Emmy da.
Orduan, igual igot beharren egot izan behar du? Ez, Edo- igot. Igot esaten da. Igot. Bai. Ego, I've got an Like igot. ego. I've got an I've igot. got an igot. Bai. I want an igot. I want an esan azkar. I've got an igot. I've got an igot. Baina ez da hain azkar esan. ez daukazu. Eta hori Eta ze daukiko. 16 pertsonak bakarrik esan dezakete eta asko hilda daudeia da. Baina hau bizirik dago. Baina hau bizirik dago. Eta hau da John Legend. Atzo aipatu genuen John Legend, atzoko egunez jaio zelako, atzo zen bere urte betetze eguna. Eta, bueno, ziur igota lortzea baino pari hobeagorik ez zuela jaso. Justice, his power was the people. Enemy is lethal, a king became regal. Saw the face of Jim Crow under a bald ego. The biggest weapon is to stay peaceful. We sing, our music is the cuts that we bleed through. Somewhere in the dream we had an epiphany. Now we write. John Legend Grammy mordoa irabazi ditu. 2005ean artista berrienari saria, urte hartan bertan Rhythm and Blueseko disko hobenenaren saria, urte hartan bertan Ordinary People abestiaren gatik Rhythm and Blueseko abesti hobenaren saria, urrengo urtean Hiben abestiaren gatik beste Grammy bat, Family Affair abestiaren gatik beste bat, Stay With Me by the Sea, 2008an, 2010ean bere diskoak baita berriro Rhythm and Blueseko disko hobenaren saria jaso zuen, bueno, hola, mordoa. Baina esan beharra dago, ekoizle gisa irabazi dezakezula legia. Ez duela esan nahi kantari, aktore bezala, ze askotan igual hori daukagu buruan esaten dugunuan Oskarrak, Grammyak, eta ez? Ekoizleek ere lortzen ditu. Kasu honetan John Legendek bere Grammyak bere diskoengatik irabazi ditu, beak eta gero Oskarra baita kanta bategatik, ez? Non gainera diskoren batean ekoizlere izango zen hori beste kontua. izango zen, baina bera abeslaria da, eta berak egindako abestiak, bueno, entzuten ari gara bera da abesten, eta bere abestiengatik irabazi ditu. Orduan esan dugu, igotan lausari dia, Grammyak dauzka. Mordoa, gero irabazizun Oskarra 2014ean entzuten ari garen abestiarengatik, Selma... Entzuten ari ginen. Justu bukatu da. John Legendek esan du, neta zaidiala izketan naiz irratian isildingo naiz. Selma filmerako egindako Gloria abestiarengatik irabazizun Oskarra, abesti honenaren saria. Orduan bai, adibidez kasunetan, ez da bea aktore bezala, beak aktore bezala jasotako saria, beak abestia intzun film baterako eta film horren soinu banda hoberenaren saria irabazi zuen. Baina hor ja, Grammy eta Oscar, listo. Gero, Tonya irabazi zuen, August Wilson Jitney antzeslana ekoitzi zuelako, eta gero, azkenekoz, Emmya lortu zuen Jesucristo Superstar Live at Concert emanaldiaren gatik. Hau intzuten emanaldi bat, beak intzun Jesucristoren papera intzun ba, eman da dena intzioten sarie. Sekulako lana eta bea zan Jesucristo Superstar. Eta hau izan zen, kontzertu emanaldiantzeko bat grabatu zuten, telebistan bota zuten, eta telebistako programa berezi horrek Emmya irabazi zuen. Emmya jaso zuen, eta horrela, 2018an, igotaren irabazle bilakatu zen John Legend, izan zen, sari preziatu hori lortzen zuen, lehen gizon afroamerikarra. Wow. Baina emakume afroamerikarrik bazegoen aurretik. Oso ondo. Lehen gizona bai, baina ez lehen pertsona afroamerikarra. Ze hemen emakumeak aurre hartu zuten, eta Whoopi Goldbergek igota dauka. I'll be there in a hurry, don't have to worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Utzi pixka gehiago. You could always count on me. Vale. Bilatu behar dugu, esaldi bat Goiurik horrelako momentuak bizi ditunean esateko.
Bida, ointxe zerbait esan manunez, goiutzarra, Goiarra. Goiarra. Bai, oiarrarekin ebaduelako, ez? Hoixe, ezea. Bueno, Whoopi Goldbergei norratik esan zion, aizu, bakizu igota existitzala, eta lortu dezakezula, eta esan zion, Vale. no montai high enough, nik lortuko dut. Guk ezagutzen dugu pelikula honengatik, bereziki, Sister Act. Zagit, da oso pelikula mitikoa, Whoopi Goldbergek egiten du, monjaren papera, eta juten da instituto batera, klaseak ematera, abes bat sortzen du, eta bueno, sekulako arrakasta izan zuen pelikula honek. Beste, eundaka filmetan parte hartu du, adibidez, The Color Purple. Hoixe. Sekulako pelikula txarra. Hori pelikula txarra da, favorez. Ikusi ez dunarentzat, ikusi dezala. Oso, bueno, ez dakit, boteretsua da, Bai. Boteretsu, bereziki boteretsua, hor utziko dugu. Bai. Edo, Ghost pelikulan, Demi Moorerekin eta Patrick Swayzerekin, eta Ghost filmarengatik Oscar saria jaso zuen. Orduan badaukagu lehenengo saria, Oscarra. Gero, Whoopi Goldbergek momentu honetan telebista saio badauka estatu batuetan, talk show bat, The View izenekoa, bereziki politikaz eta hitz egiten dute, 2019an telesaia programa horrek jaso zuen Emmy bat. Gero, Grammy bat dauka Whoopi Goldberg Original Broadway Show Recording bildumaren gatik, berak Broadwayen askotan parte hartu du, eta intzuten bilduma bat, bere Broadwayeko abestiekin, eta bilduma horrek Grammya jaso zuen. Eta, zein falta zait? Tonya. Berak zuzendu zuen Truly Modern Millie musikala, eta musikal horrek Tony saria jaso zuen, beraz, lauak. Zenbat urte esango zenuke dituela Whoopi Goldbergek? 63. Gehiago. 68. Zuk zenbat? 68. Gehiori? 71. 65 ditu. 65? Horentxe begiratu. Esan dut? Bai, esan dezu. Esan zenuen. Erdin zerdo, 65. Bai, hortxe. Esan dut? Ondo izinen, bai, oso ondo izinen. Erke izinen, sandwich egin dizu. Hoxe indiot Whoopi Goldbergi. Zein? Whoopi Goldberg. Whoopi! Eba, altzaporru! Bai, aipatu dugu John Legend, eta aipatu dugu Whoopi, eta aipatu behar dugu Alan Menken. Entzun dugu hasieran Alan Menkenen abesti bat. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Zerrak izki letra guztiak neskonek. A ber, zerako adalako. Hau da, Aladin, mundu oso berri bat zuretzako. Nola gustatzen zaizkizu nolako gauzak. Ez da posible. Eta Alan Menkenek ere igota dauko orduan. Bai, da igota lortzen azkenetakoa. Eske Alan Menkenek nola ez du baukiko, nik maite dut Alan Menken. Osea, bere abesti guztiak maite ditut, adibidez entzuten ari garena. Aladin filmekoa. Egia da, beste hauek badutela zerbait, hola, barrenean, pizten zaizun ar bat bada, esatezuna, edo zer gauza da posible, Eta ez esan, ez daukela horre. Bai. Inigo! Inigo, Grinch! Ez dite zer berezik esaten. Bale, ok. Baina izue ondo, Zuek salbatu mundu, Vale. Hori da, abesti hau entzun eta edo zerretarago gai bazarete, ederki. Jarraitu ezaket? Bai, favorez. Zue galetu dira, zuen ikiritzia eman besterik ez dutekin. Ez que zati galetu jozu. Ai, ez dakit. Esperantza oindi mantentzen nuela. Jarraitu duet, Alan Menkenek. Alan Menkenek Oscar asko ditu baita. Piztia, ederra eta piztia, Beauty and the Beast filmarengatik, Aladinengatik, Pocahontasengatik, ez dakit. Pelikula mordoarengatik jaso ditu hainbat Oscar, soinu bandengatik. Gero dauka, Tony bat Newsies musikalerako egin zuen abestiengatik, eta zein falta zaizkit? Ez Tonya esan dut, Oscarrak esan dut, Emmy ebazi zuen Rapunzel's Tangled Adventure, dala Rapunzelen
historia kontatzen duen telesail bat, telesail horretarako intzun behako eta musika sortuzun, eta horregatik Emmya jasozun, eta Grammya ere irabazi du soinu bandengatik, esan bezala, Ederra eta Piztia, Pocahontas, Aladdin, abesti hau, horrelako musikengatik jaso ditu. Pentsatzen dut, horrelako inbeste sari jaso eta gero, iritsiko da momentu bat gazte eta berra darrapatzen bazaitu, ez? Halako presio ere egingo duela, ez? Behin dena jasota, urrungoa zer da? Normalena, igota da, bizitza guztia pasabertuzu lanean igota lortzeko. Normalean, ez dakit, inork ez du lortu igota 10 urte mueltan. Igual jasotzen duzu, Grammya 25 urterekin, eta 45 urte euki arte ez duzu jasotzen toni bat. Eta kaso 60 piko euki arte, Oskarra, ez? Azkenean bizi guztiko, omenaldi moduko bat ere, ez? Bestela ikusi ditela. Hoi da. Orduan, ez dagoela inor oso gaztedanik eta ja igota gertu duenik. Gazte izan eta apostu ingo genukena lor dezakena, bururatu gilitze ziuki izen batzuk akar. Bai, bereziki bi izen. Bota. Nik bat daukat buruan. Esan. Nik uste Lady Gaga badela kandidata bat, igota lortzeko. Bale, baino da hautagai bat oso etorkizunare begira, ze Lady Gagak bakarri dozkenik uste Grammyak, 3 nominazio Oskarretara, eroriko da, egunen batean akaso. Eroriko da. Baina uste dut hori dela zaiena, ez? Oskarra, momentu honetan netzat Lady Gagaren zatez. Nik Lady Gaga musikalak egiten eta antzerki saria jasotzen ikusten dut errex. Baino gehiago ari da zinema munduan lan egiten, Broadwayen bai. Eta telebistan, Emmya badauka. Emmya badu? Bai, American Horror Storyaren gatik. Tony eta Oskarra, ez dakit. Nik uste dut, bai. Bueno, niretzako Lady Gaga 20. mendeko artista. 21. mendeko artista esango dugu. Baina badaude beste bi, nire uste apalean gertuago daude. A ver. Ez zuten ari garena. Cher. Cherrek dauka. Nik artista gazteak esan dut. Bueno, barkatu baino, Cher, topatzen mazu horrez, ziuraski... Zer bat urte ditu Cherrek, egin dezagoen apostu da? Hone? A ber, hau da Tina Turnerren... 70? 70. 10-etik gora. 76. Nik zazpi esango detenga. 46 datea kontuak. 74! Josos. Ona. Nik uste dut Cher igota lortzeko bidean dela, ze badauka egoa. Ez egoa. Hori ere izango du. Izango du, akaso. Beraz, Emmya, Grammya eta Oskarra. Tonia falta zaio. Baditu. Bueno, baina Toni momentuan irabazi dezake. Emmya irabazi zuen 2003an Cher The Farewell to dokumentalari esker, bere bira bati buruz egin zuten dokumentalari esker, Emmya lortu zuen. Moonstruck pelikularen gatik, 86an edo horrela, Oskarra irabazi zuela, eta Grammya entzuten ari garen abesti honen gatik lortu zen. Bueno, abesti ez abestia bakarrik, disko osoaren gatik, jatuen Grammya ezakitu izango zen, baina baditu hainbat Grammy. Orduan, esan bezala igoa badauka, falta zaio Tonia eta zurrumurrak hor daude. Esaten dute bere bizitzan oinarritutako musikal bat prestatzen ari direla Broadwayen. Eta bere izango dela behintzat zuzendaria edo ekoizlea. Eta Cherrek jarraitzaile asko ditu, eta ziur musikala egiten badute, sekulako rakasta izango dula, eta egiten badute behintzat Tonia lortzea grisa izango dela. Nik uste du baietz. Ze Cherrek baitora jarraitzailean da, eta... Toniren bat gainera. Toni sarietan ere esparru ezberdinak izango dira. Ekoizle bezala lortzen badu, interprete bezala lortzen badu. Noski. Baina lortu ezak esaten dute, martxan dela, musikal hori, eta Broadwayen Leicester ikusiko dela, beraz, oso gertu, nire ustez, igota. Baina ez da bakarra. Egoa daukaten famatu asko daude munduan. Eta beste bada, Kate Winslet. Bueno, oso ona ere bai. Titaniceko Kate Winslet. Revolutionary Roadekoa. Adibidez. Film gogorra, gogorra baino oso ona ere. Leicester liburua izango dugu hemen gure elkartruke liburutegi txontan. Begira ze ondo. Ze ondo. Kate Winsletek Emmy saria lortu zen Mildred Pierce telearen gatik. Grammy saria badu hau izan daiteke igual arraroena, ze guk Kate Winslet aktore bezala ezagutzen dugu. Eta esan behar dugu, Grammya badauka, baina ez abesteagatik. Berak jarrizun ahotsa
umentzako ipuinak biltzen zituen disko bati, narratzaile bezala ahotsa jarri zuen, diskoaren izena zen Listen to the Storyteller, a trio of musical tales from around the world. Aha. Eta horregatik irabazizun Best Spoken Word Album for Children. Aurrentzako... Arrapazak. Itzuli hori, venga. Aurrentzako itzen bidezko diskorik oberena. Horrelako zerbait izango litzateke. Eta hor dauka bere Gramia eta Oscarretarako 7 aldiz. Bereziki aktore ona dela esango nuke. Jaso zuen gaur egun dagoen obenetariko bat. The Reader filmarengatik. Bitatibez Kate Winsletek oso ona ere. Lehenengo aldiz egontzanen Oscarretarako lehian 22 urte zituen. Oso gaizte. Gero The Reader filmarengatik lortu zuen. Orduan berriro Tonya falta zaio, Cherry bezala, baina Kate Winsleten aitona monek antzoki bat daukate. Behaiek hortan egiten dute lan, behaiek sortu zuten antzoki bat, orduan nik uste antzerkirako grina odolean badaukala. Bueno, eta horrela zirkula itxiko lukeela, ez? Noski. Orduan nik uste hor daudela Kate Winslet eta Cher, gero askok esaten dute Martin Scorsese. Martin Scorsese zinema zuzendariak ere, ze baditu... uste Tonya falta zaiola baita. Ze Grammy, Oscarra eta Emmy badauzka. Orduan hor gertu dago baina nik uste, Martin Scorsese, pixka, zarra dago eta... Winsleten aldekoan eta Cherre bai, Ilusio gehiago ingo liake Kate Winsletek, baina gertu ikusten dut Cherrena. Baita neuk ere. Bueno, Winsletek oraindik ibilbidea badu horretik urte gehiago ditu, berandogo bada ere hori eskuratzeko. Eta zergatik egingo lehaken ilusioak Kate Winsletek igota irabazlea. Kate Winsletek esan bezala Oscar saria. Lanak aitzaizkizunak ematen, Winslet esatea. Gure anglofonia irakasle zareten horiek, atasko linguala duzu ebingain ataskoa. Kate Winsletek Oscar saria jaso zuen The Reader filmarengatik, eta Oscar sari hori komunean dauka jarrita. Orduan, bere etxera gonbidatzen dituen pertsonak, joaten dira komunera, eta hartzen dute saria, esan bezala urrezko gizontxo hori, eta ispiluaren aurrean, jartzen dira, entxaiatzen, noizbait, irabaziko balute ze esango luketen, edo, agian ez dira aktoreak, orduan ez dute inoiz Oscar saria jasoko, baina, ze detaileak eitena. Eta nahi asko gustatu zait, zeni batzutan dutxan jartzen naiz, eta esatet, venga, nire diskurtsoa prestatuko. Baina, gehiago, hola, zepillo batekin edo, igual, ez? Tipikoa da. Horrazia hartu eta mikrofono gisa erabili. Oskarra irabazte balin bait, zesango nuke. Tardun jartzen naiz horraziakin, Kate Winsleten laguna izango banitz, Gonitzake Kate Winsleten etxea, eta hor komunen Oskarra hartu, eta hor, Gertu ikusten zaitu. Zu imaginatzen zaitu. Gertu ikusten zaitu. Alare, uste dut inoiz euskeraz ez dela sari bat komunean izatea hain txukun erabili, linguistikoki. Alegia, zerbait elkar banatzen dugunean, badugu, komunean, aman komuna, eta holako asmakizunak egin ditugu, hizkuntzen generitzen, baina, orain gontan bai, komunean sari hori badu, Kate Winsletek. Bai. Eta nola siguen gure aurre ikuspenak egiten, pentsatu eto jo. Eta egongo balitz euskal igota, zeinek irabaziko luke. Zeinek eta zertan oinarrituta. Eta zertan oinarrituta, badibidez, Itziarituño. Esan bezala, Itziarituñok emiaia badauka, La Casa de Papelengatik. Itziarituñok, hori, telebistan aritzen da, film askotan ikusi dugu, abeslaria da. Kanpaiaken azkeneko aldiz, ez dakit loreak, abeslaria da. Ingot, gainea bere taldea da, Ingot. Oida, Ingot. Eta antzerkian ere aritu da, orduan. Aritzen da, bai. Lau horiek uzartzen ditu, beraz? Poztuko nintzateke. Zakizu ez pertsona ederra den itziar. Gero, zer gehiago, Fermin Muguruzak, abesten, jaso ditugu hainbat sari. Naiz eta sariak ez zaizkion gustatzen, berak esan duen hau. Ari esaten da. Gero adibidez, berak zuzendu zuen Black is Beltza, zinemaldian duela urte batzuk aurkeztu zena, orduan zineman ere bai, musikan, zineman, telebizan ere ikusi dugu.
Bai, niri bururatzen ari zait beste bat, gainera saiontan elkarrizketatu genuen Ramon Agirre. Ramon Agirrek badu Oskarra Hanekeren amur pelikulagatik. Bai. Esango nuke Max sariak batzuk badituela antzerki gintzan, baina Ramon Agirreren, ez dut esango ez ezaguna den fazeta bat, zeberak antzerkian abestu izan du, doai nagusietako bat abestea da. Ez da gize gitarra bat eskuan, zein ondo moldatzen den Ramon Agirre. Ez nekien hori? Eta izan ere, izatez, badu, alako konpromisoa, bigarren kafera gitarrarekin etorri eta kantu saio bat egiteko. Begira, ilusio egingo lidake. Bai, behin onta zaritu. Bueno, Ramon Agirrek igota ez? Nere senarra goen kalen, Artxuaga horrela egin du. Nere senarra izan zen da Artxuagak egin du. Ramon Agirrek igota bakarrik ez. Osa, beste izabat sortu beharko genuke, ze Ramon Agirrek poesia ere idatzi izan du. Bueno, pegot, poesia aurretik jarrita. Bueno, da beste euskal sari sorta egin genezake, euskadi literatur saria. Begira, oberena Artxuagari galdetzea. Bai, zuk uste? A ber, horretan zeinek daki guaino gehiago. Ba, esango, izut Black Is Beltza, baina guk ilunak argitu egin behar ditugu. Bere martxan, olora zaten da Black Euskaraz. Black Is Beltza, Black Is Beltza, Black Is Beltza, Black Is Beltza. Gizateria, zaguakida, and I know you said black and white. Black is better. Let's go, Black is better. All right, Black is better. Black is better. Yeah, Bigarrenak, zirelako beti operatuak, bigarren kafea. Hau ezin da betizkutuen eta mikroak eta mantendu, Polinazio Artxuaga, arrazo leon etorri mikrofonoak. Ilunak argitu erren, ez zer egiten ari zen. Zuek entzuleoko gustoa Ferminekin naizkieten bitxartean. Izkinak azintzen. Hautia garrote guztu, Polinazio Artxuaga joren, bai, arrazo leon egitu, bigarren kafera. Atxaldean. Bueno, hasi zara, baditu. Karra batzu, baina horren ere kontatzeko modukoak dira. Bueno, guk bat kontatuko ditu. Aritzin dut ere, duoten oso zabe direla, baina oso ziri giroan, ez? Bai, antzaren ez broma kantatzen. Ziri gotatzen. Hori bota digu. Bueno, haitu ez da geratzen txarra. Bueno. Urren aixik gobe. Baina, adibidez, zintan kontatzen bali badut, juri egin gertatuko da, baina. Sing, sing, sing of the mistletoe. Eta nik galdetu, juriola jartzen denean, horri nola digeri zaioken, eta panela segure bada. Goi grubi. Zer da, Goi grubi? Grubi, ez dakite iztegiten datorrenea, baina Simon eta Garfunkelen kanta famosako film Grubi. Bai bate uste drogarekin, eskalako trantzea jari. Bai, groove. Inglesezko groove hori musika egiten edo erabiltzen da, kantu egaiz groove handia du. You can hang your lights on me. Hang your lights. Eta hori bai duela. Hang your lights. You can hang your lights on me. Put yourself at the top of my tree. You can hang. Bueno, ritmoaren sentitzen du, batez ere super. Hor groove bat sortzen da, eta musiki batek groove bat guenean, badirudi, ritmoan
badagoela konexio bat ritmikoa eta taldearen artean. Eta esango nuke, jurik hau ezpalin badaki du, maitenak gure anglofilak direla, baina grooving batean egon izan, marihuana pixkaten laguntzazkola flowean murgiluta zaudela. Flowean, hori da. Baina da, flowean, erantzukun batean, berezko autentizidea. Esan bat, Ni marihuana gabe. kuk dakigul. Oso groovy. Me. Pentsa. Put yourself at the top of my tree. Gabon kantua omen da. Hau, naiz eta ez duen Gabon kantuaren estetika musikala, baina hitzetan bai, garbi geratu zitzaidan, duela, hori lasai. Eta guk egu berriak ere bere inguruan jarri behar ditugu. Edo egu berrien kultura hori, eta Juan Ignacio Artxogari izan digu, tira. Ona, iritsi gara, abenduaren 30 atzetik ospakizun batzuk hauertik baditugu besteak, baina nondik nora Euskal Herrian, eta uste dut ez bakarrik Euskal Herrian, neguko jai hauek ospatzeko joera, gero kristautasuna, eta nondik abiatuko gara, Juan Ignacio? Bueno, ez eta guztietan bezala, gauzak bere testu inguruan jartzetik, ez da? Gaur neguko festa batzuk ditugu, baina hauek sortu ziren garaian, zergatik eta nola testu ingurutan sortu ziren ikustea, ez da? Alde hortatik, kultur testu inguruan jartzeko neguko festa da, naturaren gaineko garaitzapena, nola hori esateko, ez da? Nahi gustatzen zait imaginatzea, eiztarien eta lehen nekazarien arteko transizio hortan edo bizikidetza hortan, ez da? Gaur bezalako giro hotzen da, umel batien, eiztarik izan jokan nola ebala, kobatzulo bat enxatuta, eta zehan, ezagite, asko bilatuko zuten, momentu hortan, eta horien ondoan, edo handikan ez oso urruti, nekazariek, jotasu, festa, jan, ean, mozkortu, ze impresio ingozun horrek, ez da? Jode bai ze aurreatuta dauden, ze ondo bizi dien da guzti gaizki, ez da? Bixat, bueno, hori da baitare testu inguru, ez da? Natura zenbat eta antzuago egon, orduan eta barranda handiago, ez da? Eskat, naturaren gainetik. Guge, hemengo jaunda jabe. Badu horrek ere egotik. Bueno, eta festaldi guztiotan badira ez, egun batzuk oso berezitzat ditugunek. Bai, orduan berez, guan esaten du, eguarri buruzte esan behar da, eta gero, inauteri buruzte esan behar da, eta bueno, azkenian, hau da, festa ziklo bat, lehen esan genuen bezala, neguan ezin da, nekazariak ezin du, kanpoan lan egin, eta ganbara beteta dauka, lehen egindako lanetatik bildutakoekin, eta bain da, jotaso, neguak dirauen artean, lanik ez eta festa. Orduan, ikusten dugu, gero, izenak eta diferenteak daude, baina San Nikolasen hasio, abendu hasieraneo eta inauteriak pasa arte, jota fuego, ez da? Hori Siberuan ondo berde da, ez dute noizian behin bat eiken, bezik eta jaiero, maskara daiken da, toki batean ez bada, bestean. Horrek ondo gordetzen du pixka bat jarraikortasun hori, ez da? Eta guain egun, maskara da. Oporraldi horren jarraikortasuna, ez da? Guain, gero horren batuan, pentsa daiteke horiek aldo egin dugu, tartian Eliza eta sartu dalako, eta gauza asko gertatu dialako, baina pentsa dezakegu lehenago ere, jarraikortasun horretan, festazko jarraikortasun horretan, izango zirela egun batzuk beste batzuek baino seinalatuago zerbaitengatik, ez da? Bueno, batetikan solstizioa, baino ospatzen ari garena, garbi dago, hor kontrolatzen dute, egutegia kontrolatzen dute, eguraldiaren gora berak, eta badakite garai hortan, nekazari diren garai hortan behinipin, eguna luzatzen hasten duela, eta eguzkia ekarriko duela, eta bueno, pozgarria da, ez da? Hor, pentsa daiteke, ospakizun seinalatuago bat izango zela, espalditik. Gero historikoki badakigu, erromatarren garaien, da Saturnalia deitzen zea horiek, ospakizun minak ziala, jendearentzako, da? Horrekin batera, beste batzuk, ez dakit, negua, xatage da inguruetan, hori izaten da berriz, negua bereko horrenean dagoenean, ez da, agian horrekin lotuta, neguaren otzi ondienekin lotuta, beste festa, bereziago bat, Santa Gela bezperan,
dugu saiontan ospakizun oso berezia. Bai. Esan, mesedez. Maitena Santagera bezpera baten jaiozelako. Duela, Aizu, berrogei, egiten du, urte. Zupei berrogei aldia. Bai, negu hotzenean jaio nintzen, nolako xana izan legoni? Goxoa. Eta gero azkenik, beste batzuk inauteriek bezala, gaur egun duten protagonismoa Elizari zor diotenak, esaten dutenez. Zeren, hain garrantzitsu zian, gero atzetikan 40 eguneko penitentzialdia zetorrelako, eta orduan jotasu hori behar handi goz egiten hasi ziren, esaten dutenez. Baina, azkenian oporraldi oso bat, festaz festa, eta horren barruen egun batzuk, arrazoi batengatik bestegatik pixka bat seinalatu dago, hortik sortzen dira, gure Eguarriak eta gure San Nikolasak, eta Eguarriak, San Nikolasak aurretik, Eguarriak, edo Inauteriak, edo Santandedak, edo horrelako, horren barrenean. Ari gara ondo baliatzen, Juancho Zeberio etxekipiak eta bere galdekiek. Egu berriu, mama! Gabonetako euskal kantuekin egindako jazz moldaketa hauek, eta tartean atorra hau, berez beste modu batera ezagutzen dugu, baina hortxe da. Handu ez da jauna saxoarekin, Helene Arandia kantuan esango nuke ari zela, eta, mama abez batzak sortutako doinu hauek. Hauaren noski, geroago iritsiko zen, baina badu, etxera etorri eta gaztin txinbela jatetik Gabon giro honek. Aipatu bezala badira egun batzuk orduan, seinalatuagoak direnak ospakizun horietan. Horietako bat, esate bat, gorde da, Elizaren eraginik gabeko, horietako bat, egun bat zergatik zen, besteak baino, seinalatuagoa eta festa handigoa zergatik egitezan. Eta da, Black Monday, deitzen dana, alegia, Golde Astelena. Golde Astelena, eta hori da, neguko oporraldi hori amaiera ematen dion eguna. Lega, udaberria datorrela eta lanera atera behar dela urrengo egunetik edo, oporraldia bukatzea, eskuela bezala. Azkeneko horre egiten da festa bat, eta nor nahi joaten bada, nor nahi jotzen badu Googlea eta argazkiak ikustea eta ikusiko du, pitxuren oso antzeko pertsonai bat ere badutela, The Fool, eroa, azkenien, benetan harrigarria da ze antza duten pertsonai horiek. Honen letra ere badakizut, goi? Markatu, aprobetsatzen dezagun entzun dut oso gaizki. Hoi da peste virusa zabaldu zaiguna. Daigun. Daigun da daki hori. Eta guk horrela ikasen gani? Daigun. Daigun zertzen eta venga, dezagun handik eta dezagun handik ez. Igaro daigun. Igaro dadin, igaro daigun, dakigun. Batuaz, dakigun. Igaro daigun. Baina da horrela ikasi genuen atxikitan. Baina nik urteak baramatzat gero eta gehiago dezagun hori entzuten. Eta enuen inizu lortu zen dut zartatza, no? Niri ez, jakutsi zidaten dezagun. Ara? Ikastolan, Guen ari gara ilunak argitzen, eta zuri ikastolan argiak ilundu zizkizu. Alakorik egin zuten. Berroi urte, berando. Bueno, Black Monday aipatu duzu,
Juan bueno, badira ez, iztautasunak berak uspertu dituenak, aipatu ditugunen ere inauteriak, Aste Santuaren penitentzien atari hori, eragin izan dute, zalantzari gabe, kristauek edo kristautasuna guztiuntan, baina ondo agertu duzen bezala, badira ez, nekazaritza garaitik ospatzen zirenak, gerora, ez da mozorrotu edo direnak, zerbait eraldatu direnak, baina asko solstizia bera, askoaren inguruko atituak, horiek baziren, kristautasuna ditu horretik. Noski. Baina nekazariekin, nik ez dut uste paleolitiko historiak solstizioaren berri zauen. Ja, egutegia hain ezagutzea hori nekazariaren beharra da. Noiz erein eta noiz ditu eta kanpoko lanak zehaztasun bat eskatzen. Nik uste horrekin lotzen dela, hor sortzen dela, egutegia ondo eta zehatz ezautu behar. Egun badakigu, solstizioa edo, hogeita batean, hogeita bitartean, batzutan zehaztasun matematiko ikaragarriarekin esaten dugu, baina garai batean, kristautasunaren aurretik ere, suaren inguruko herritik edo aro edo garai aldaketa horiek ere, ospatzen omen ziren hogeita lauean, Juan Ignacio, horren susmorik bada. Baina ere hogeita lau esan. Azkenien egutegia egiten dira garai bakoitzean dauden bitartekoekin. Gaur egun dauzkagun bitartekoekin, badakigu ze batutan da ze minutuan da ze segunduan gertatzen den zenien eguzkiaren posizio hori lurrarekiko, ezta? Lehenok gutxi gora berako bat egiten zuten da hori da 24an ikasi genuen bezala, solstizioak 24an da ekinokzioak 21an. Gero, gora bera txikiak egiten. Ez da, sektoa, baina ospakizuna horrela egiteta. Beraz, ez dakigu zehazki oso atzera eginda, nola egin ziren ospakizuna hauek edo egiten ote ziren, baina nekazaritzaren giroan eta garaian kokatu behar ditugu, hori argi geratu zaigu. Baina geografikoki ere, ez dira gureak soilik hau leku askotan... Nekazaritza gurire kanpotik etorri zitzaigun eta nekazaritzarekin batera etorri ziren. Ez dago esaterik, ze gauzak hor ikusten ditugun festetan eta ze gauzak diren ekialdetik eta nekazarien eskutik ekarritakoak eta ze gauzak izan daitezken gero hemen trikuarrien eta sortu zen kulturaren bidetik dituzenak. Hori segura askazak eguta zaila izango da. Mapak eginez, pixka bat gehiago, zer nun dagoen ikusita, zehozek gehiago jakin liteke, baina, berdin mozorrokin, dantzekin, gauza horiekin guztiekin, ez da? Baina, nahikoa da, egia txan, gaur egun Googleek halako aukera ematen digu, Googleen sartu eta ikusiko duzu, Esloveniako argazki batek ematen dula altsasun atera dela, ez da? Pertsonaiak, mozorroak zeak oso antzekoak direlako, ez da? Eta hori Europa oso antzeak daukazu. Bueno, aukerak ere mogatuak dira, ez da? Nekazari bizimodu horretan, zer daukazu, lastoak egiten duzu, pampin bat, ez da? Eta hori eta zua. Eta arruak zorrotzeko. Eta zintzarriak. Zintzarriak, lastoa eta zua. Eta kraskiriak, azkeniak guztietan errepikatzen diren elementoa. Gogoan dut San Nikolas gau bat Austrian, Igol izeneko herriska txiki batean, uste dut Innsbruck hirian ginela eta handiken autobusez ordu betera edo joan ginen, mendian gora estazio baten atarira edo lehenengo instalazioetara ez. Eta esan ziguten, San Nikolas gaua ospatzen zutela. Eta Juan Ignacio dion bezala, alaxe zen, antirik akaso maskarari batzen, baina oinarri-oinarrian zelda batzuk bat ziren, karroza modura, lastoa, sua, zantarriak, baina hain bizizuten ez dakite, pasiotz edo, hanginenok eta, arrok txamar edo, erreferentzia koiese dira, baina arrok txamar, ez aguna zetzen leku batean, beldurra pasaren, no? Nik emezortzen urtean nozkan, ez zortzi, eta zioa baizan, bai, hau festa bada, baina ez dakit, nola bukatu. Eta gogoan dut, zirela aur txikiagoak, orduan bai, zortzi, bederatzi urtekoak, eta eurek, beldurra gogoz pasatutela, baina festa ikaragarri ederra zen, hori bai, sinesgarri. Bueno, festa horiek herri edo auzo baiakoak dira, eta kontu hori gogora ekartzen dit, eta ez dakit, 30 urte, Ituren eta Zubietako inauteriak eta modan jartzen hasi zienian, eta Donostiko jendea joatezanean ikustea, gorotza botatzen hartzen zituzten.
Aurreneko turistak oso gaizkia ikusi zituzten. Beren inauteritzen ospatzen nahi zen, pintxo jantzita, beren arkatik kamarakin, pentsatuko zenako, zoko zean, lurretik ganta. Ez eman ideiaik. Baina horrela itxetan, eta ez dakit oraindik. Ni ez daite nintzen, baina bai, horrelako kontuk askotan entzen. Badakit ongi horriegiak ez direla goberrak alako horietan. Eta atezate joatearena, alaitzen, abesten, eta eskean ere, hemen ematen da, eta kanpoan ere, alakorrik? Bai, eskin bea da, toki guztietan. Bueno, hori ja, egoaldean, ez dakit egoaldean, baina bai, iparraldean bai. Iparraldean bai, Inglaterran eta zean da festaoik berdin dira. Eta eskatze hori zer da? Bueno, pues hori da, festaiteko biltzeko modua hori da. Etxe joan da, kantatu, eta dantzatu, alaitu, eta horren trukean, ze janda zerrean jaso, eta gero horrekin, afari eder batein. Afari eder batein, nahikoa ean, eta gerokoak. Elementu horiek ez aldatzen, Jana eta edana... Bueno, eta amaitzeko, hori badak, arramen gai bat, polemiko txamarra ez dute izango, baina kanta eta dantzaren ondorenak, zirria eta eskalaguntzea. Bai, bueno, seguro asko gure intelektual guztiek azkeneko 200 urtetan apaizak izan dialako, nik uste eta hainbat kontu deskafeinatu xamarre, urardotu xamarre iritsi zaizkigula, ez da? Eta kontu buruz ez egiten. Atzo bertan, haitu naiz pixkat nire inguruan kontu hauek egiaztatzen, eta jende hain gazte ezan jendeak ere, ez zituen ezagutzen, ardizka ezagutzen zituen, ez da? Bueno, zirria zer dan, ez dakit badakizuen, iztegira jo gabe. Eta iztegira jotzen baduzure, zirria da fereka. Fereka xirri. Duela aste batzuk gontzan Xabi Solano, eta bestu zigun baltxekua, abestia, eta horretan du baltxean irri, soroan xirri. Bai. Ez du iluntzen eskalaguntzen. Bueno. Eskat gure ligoteo instituzioak. Nola baina esateko. Zirria, naiz eta iztegilan datozen erreferentziak, orotarikon datozen fereka, eta zea, hortik pasatzen zan, baina toki batzutan esaten du, bai musu eman izun, baina zirririk ez nizun egin. Orduan, toki batzutan adira ezen da, esan gabe zirria musu egareago ez da. Guretzat, guk ikasituna hemen, eusaldean baina epin, zirria da, gonapetik iztarrean gora, di joan fereka. Hori goierri. Serio kamata da, nola baina izateko. Hori ez dago jasota. Rotarikoan ez da torrik ez dakitzuk goierritik ez dagutzen duzu. Ez, goierri fereka bezala. Lazana, edo... A ver. Bueno, erdibiden dagoen hori. Baina serioago. Bai, pikin bat aurraxo. Hemen zirria zen, erdi brometan, erdi serio, erdi ilunpetan, onapetik eta izarrean gore izana. Hori bat. Neskalaguntzea, jende asko ez dakiz erdan, neskalaguntzea. Neskalaguntzea zen, beti baserri giroan, edo herri txikiko festa giro horretan, ilundutakoan, hainbat baserri plazatik urruti zeuden. Batzuk baita ortubeteko bideare indarra zegoen, eta orduan ez pare, peligrorik gabe etxeratzeko, eskatze zion, normalean behar. Txate zuena, mutil bati edo beste bati hori, lagunduko zion gero etxera. Eta, instituzio horren horrean, adizu hemen eskatzeko garaian, gizonezkoak ez gaude oso adituak edo oso ikasiek. Ehala esaten diate. Gauza bat dela, ez dela nahikoa poliki izatea eta atsegina izatea eta gustoko izatea. Eskatzen jakin behar dela. Eskagintza hortan oso ez dira. Orduan, instituzio bezala zion neskalaguntzea. Orduan, neskalaguntzea ja, horren
barruan jakintzat ematezan, zerbait pasa behatzula gero, neska etxean jo lagunduta gero. Hori gizonaren buruan esan nahi duzu. Ez, Sozialki, osea, biek bazekiten hori. Naiz eta esatetxo zen, neskak aukeratzen zuen, neskak esate zion honi edo ari, aizu gero lagunduta zu etxea. Nik soinu jole bati entzun izan diot, Berasteiko plazan, garaiaitan sueltoan gertutik ezintzen, 75 oraindik iritsi gabekoa zen, eta atsedenaldi iristen zen, eta bigarren saioa asterakoan, noski, dantzaldi hartan, berdin-berdinak ez ziren egoten plazan. Eta buru altxata, plazatik mendi inguruko baserrietara, han krisilloak eta ikusten zirela. Eta krisilloak mugimendua joaten zirela, baina batean krisilloren bat geratzen zela nonbait, eta han ikusten zela tarte batean, bueno, kanton egion bezala. Nola da, dantzaldian irri? Baltxean irri, soroan irri. Ja, entzun guain, Urrun bizizaren ez, sentitzen aizorteko. Denboran gehiago du, zurekin egoteko. Baltxean irri, soroan xirripen ahitzen. Horrekin lotuta jakinaren gainien zehola, Euskal Laguntziak zertzekarren, baina tarteka, izatezan, gaizki ulerturen bat edo beste, ez? Orotarikoak dakarren zitatako bat hori da, ez? Osa, Euskal Laguntzia jonda, bi belarrondoko jaso. Zitaren bat bada. Eta gero bestea oso ezaguna, hemen bainipin oso ezaguna, nipentsatzez Euskal Herri osoan izango dala baino. Bere garaian txiste afaritan eta lazkao txiki kontatzezuna. Naiz eta maikide guztiak bazekiten, baino berriz kontatzezuna. Harekin berrein, no? Zan, hemengo mutil xalo, inusiente tipikoa izan da. Nola, eskak, bestetatik gero etxea laguntzeko eskatu, eta bide luzea, urrutiko baserria, eta ordu beteko bidea egin da gero, aliatu dire. Neskan etxera, eta orduan, neskak izan, zu, honeat horrizkeo, unuzkeo, beste zeo zen barko ez, eta mutilak, ez, afalduta etorri nahiz etxetik. Baltxean irri, soroan xirripen ahitzen. Mila izarri, begira sarri ez duri. Begira du ez, ilunak argitu ditu, nominazio hartxoak eta agurtuko du urte berrion. Urte berrian ere, arra izazula, ilunak argitzen hori bai, hemendik aurrera argi gehiago izango dugu, eta hori ere ospatzeko garaiak baditu. Izan ondo, nominazio. Aio. Fíjense algo que dígase usted, Baltxean irri, soroan xirripen ahitzen. Mila izarri, begira sarri ez duritzen. Neska laguntzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zazpi minutu ditugu arratsaleko 6ak izateko, baina 7 minutu horietan estutuko ditugu gorputzak eta akaso dantzan jarri gerriak, Maitena. Nere kanta gogoenetariko bat da, hau? Esan barrakot, The Beatlesak dira. Ta zergatik The Beatles? Atzo abenduaren 28 izan zen, inusiente honen eguna. Bai, baina munduko egunen nazioarteko eguna ere ospatu genuen. Meta eguna. Nazioarteko egunen eguna. Nazioarteko eguna. Eguna. Nene! Twist and shout, come on, baby now. Come on and rock it around. Beraz,
beraz, baina gaur zerbait berezi egingo dugu, urtea amaitzen ari da, azkeneko aste artea dugu, eta, jakin dezazuen, beste egunak baditugula, ez, hainbeste serioak aso ez direnak, eta naiz eta sentsibilizaziorako erabiltzen ditugun, eta erabilizan dugun hemen bigarren kafean, zorionak guri ere, atzo gure egunetako bat izan zelako. Jakin dezazuela, urtarrilaren 16a The Beatlesen eguna dela, nazioarteko eguna, horregatik entzuten ari gara hau. Baina, garrantzitsua hori baino. Bai, urtarrilaren 10ako Juri den urtebetetzea da. Eta zure egunean ez zegoen ez, ezer berezigirik, urtarrilaren 16koa egokitzen zaitu da. Kroketaren eguna da. Eta asko maite dugun beste egun bat bada hortik. Bai, urtarrilaren 21 besarkadaren nazioarteko eguna delako, eta gu bereziki maite dugu besarkatzea. Eta besarkatzeaz gain lo egitearen maite dugu? Baita. Eta otsailaren 2an adibidez, marmotaren eguna da. Hori zen lotura! Gogoratuko zarete, badago pelikula bat, marmotaren eguna bezala, ezagutzen duguna, bere titula horixe delako. Eta, hemen dugu atzetik Sony eta Cher, I Got You Babe, entzuten ari gara. Cher, Laizter, Bota. igotaren irabazen. Laizter izango da. I got you babe, agian esaten ari zaiori, igotari. I got you babe. Laizter izango da. I got you babe. Txarra. Otsaiaren 4an, elurte etetzegune dela, eta santak eta bezpera, gauza potoloetarako eguna bada, minbiziaren kontrako eguna dugu. Bai, baino beste gauza bitxi bat ere, zombi errotasunaren eguna da. Apa! I got you, babe. Eta otsaiaren 13a irratiaren eguna dugu. Zederra, Otsaiaren 26an pistatxoaren eguna. Pistatxoak gogoko dituzu, Ez bereziki. Nik tarteka jaten ditut, baina pistatxoa zala lurrean bada, buruz bera eta zapatiarekin zapaltzen badut, ozki ikaragarri ematen dit. Ozkietak ez da honetxe hartzen zula. Ez, hori besta huezkero. Bai, Note, esango dizuet, martxoara azkara iritsi eta 3 minutu faltaz ezkigu agurtzeko. Bale. Martxoaren duzu, hilabete bakoitzeko bat. Bale, martxoaren 13a. Martxoaren 13a loaren nazioarteko eguna dugu, ados? Hori martxoan. Apirilan. Apirilaren 13a. Zer da? Aiu. Musuaren eguna dugu apirilaren 13a. Beraz hemen ditugu Los Panchos, Bésame mucho bestiarekin. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Ai, maravilla. Maiatzaren 6a, dietarik gabeko eguna. Jakina baiez, denetarik jan behar de moduan. Ekainaren 5ean, gure Inigoren urte egunean, legez kontrako arrantzaren eguna dugu. Baina, legez kontrako arrantzaren alde, legez kontrako arrantzaren aurka. A ber, legez kontrako, segun ez, nik uste eta aurka izango dela, Legez kontra ez da arrantza egin behar. Esan du, bere eguna denez, ya está. Uztailaren 13an, uztailaren 6an lapurtutako musuaren eguna. Hori horrek revisionismoa behar du, Bai, posible da. Gaur egun, jere ikuspegitik musu lapurtuak, ez dute garai bateko romantizismo hori, ez? Arrazoi. Beste batean begiratuko dugu hau. Eskerra guai musukoakin zaiago dago. Zer entzuten ari gara, You Never Can Tell. Chuck Berryren You Never Can Tell kanta, eta zergatik uztailaren 13an rockaren eguna delako. Baina baditugu udaran data gehiago. Bai, abuztuaren bata, alaitasunaren eguna, horregatik La Cabra Mekanitaren felicidad. Y he perdido el miedo a volar. Urriaren 2an, irriaren eguna. Eta 3an, mosketeroaren nazioarteko eguna, oso garrantzitsua. Eman pixkat altu.
Felicidad, qué bonito nombre tienes. 20 segundo dituzu. Venga, azaroaren 11an ezkongabearen eguna. Aupai! Epe! Abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna, oskorri, Euskal Herrian euskeraz. Eta begira, beste bat bota behar nuen baino ez, hemen utziko dugu. Bai, ze horrelako kantarik eta horrelako egun hobegorik ezin da egon. Euskararen nazioarteko eguna baino, ez duzu uste? Bagoa, abendukoak bi eraipateko ditugu saioaren hasieran, saioaren sarreran, gainera tango giroan ariko gara. Mila esker guztioi entzulei, gaurko saiora izan ditugu gonbidatuei, zuri maitena datorren urtera arte. Urte berri onden hoi, Arki hasi dezazuela. Zurigo juri bihar arte. Zoritxarrez? Zorionez. Hala, entzule hoi, musibana, aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.